Arratsaldeon guztioi, zer moduz gara, egun magiko honetan, gaur errege magoen postariak herriz herri ibili dira, goizaldean batzuk, arratsaldean besteak, zuen gutunak jasotzen, eta une honetan errege magoak Euskal Herriko herri askotara iristen ari dira, batzuk autoz, besteak zaldiz, besteak gurdiz, itxasontziz, bakizue, nola pasatzen diren horrela kasu egiten ez da denak behiak trenari bezala nola geratzen garen begira. Bueno, eta gero karameluak airean, zapata garbiak ere prest, errege opilak noski pronto, eta nataz eta kremaz betetako iraultza egitera gatoz. Gau magikoari begira, ekin diezaiogun beste arratsalde zoragarri bati. Izaskun Moiano. Urtarriak 5 ditu gaur, eta horrek esan nahi du errege bezpera dela, eta Euskal Herriko etxe guztietatik Meltxor, Gaspar eta Baltasar pasatuko direla. Gaur, Donostiako tabakadenan gaude eta begirazte aurkitu dugun. Esango nuke beraien eserlekuak direla, eta nire favoritoa Baltasar denez hemen eseriko naiz. Bilbon, Mari Domingi eta Olentzerorekin solasteko aukera izan gendun. Gaurkoan Donostian 3 errege magoekin berdina pasatuko ote zaigu, gero ikusiko duzue. Apa idazkur, bai, noski betz, ikusiko dugu, zai gaude, eskerrik asko. Eta gure gonbidatua erremonteko jokalaria da, abenduan jantzi zuen binakako txapelketako bere bigarren txapela. Txapeldun haundi bat izango dugu gaur hemen gurekin, eta ea nola erantzuten dituen, gure guk sakeak egingo dizkiogu, berak ea nola erantzuten dituen, eta biba Iban Larrañaga! Artista eta txapeldun handia gaur ere asko ikasiko dugu berarekin. Eta jakin minik ez dute galdu, izugarria dutelako, Mikel Elizegik eta Aitor Manterolak. Hauek kalean galderak bat ere lotxarik gabe egiten jarraitzen dute, horretan ez dira aldatu. Eta urte berriarekin, Happy Berry Bank. Urte berrion, iritsi da 2023a. Halaxe da, zorionak eta urte berrion. Eta gure gaurko galdera, Aitor, betetzen ditugu urte hasieran jartzen ditugun helburuak? Bueno, halaxe da, hortaz hitz egingo dugu. Ez galdu gure gaurkoa! Ez galdu, al loro kantinfloro! Gure helburuak betetzen ari dira, guk bi batzuek gehiago eskatu genuen, eta hori momentuz badaukagu beraz pozik. Eta badakizu ezer gertatzen zaion Agus Barandiarani? Bera, azten da soinua jotzen, artista handi bat bezala, eta nahi gabe, egan bezala, joan egiten dela batetik bestera, bidaiatu egiten duela, kale jira. Gaurkoan Tolosara etorri gara gure kalejira eitera. Gure zirkuan gaude, baina ez zirkua ezagutzeko, amaterra, talde berria ezagutzeko baino. Gaurkoan, bibazuek! Amaterrak, baina musikan seguru oso profesionalak izango direla. Guk bertsoarekin bizitza pixka bat ematen diogu programa honi. Botako dugu gaurkoa ere? Ea guazen Kaixo 3 errege, hau da gure lista, Happy Bank kale jira ta erremontista. Zeruko izar batek egin digu kliska, ta magiak piztu du Euskal Telebista. Eta segi piztuta, segi konektatuta, zortziak arte, bibagu eta bibatzue! Izan bitamina, opari gaua, gaurko gaua ez ezik, urte osoa bere izan delako guretzat opari bat eta opari politia gainera. Behar bada material formarik ez duten opariak, baina emozioz betetako opari asko jaso ditugulako eta gaur opari horiek zuekin partekatu nahiko genituzke. Eta horretarako, zergatik ez dugu esango, bera da urte honek eman digun opari polito horietako bat. Maitane Ormazabal. Apa, Maitane, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ongi etorri. Arratsaldeon, eskerrik asko. Maitane, zuri zer gustatuko litzaizuke gaur gauean oparitzea?
Bueno, gaur hortaz hitz egingo deuzen eretzat, egia da opari fisikoak ere asko gustatzen zaizkigula, eta niri ere bai, baina opari emozionalak badaukate bere kutsua, ze opari emozionalak dira, bueno, sortzera eta konexioa egiteran ematen gaituztenak, eta opari fisiko asko hori ez dute egiten. Orduan nik gaur esan nahi ditut, 4 opari gustatuko litzaizkidakena jasotzea eta ematea ere bai, jaso eta eman horren artean. Oso ondo, polita. Vale. Beraz, urte berriarekin opari berriak eta galdera berriak, ez? Galdera berriak, eta gaurkoa da, zer oparituta jaso nahiko nuke gaurko gauean, banik magia asko. Eta magia asko erabiltzen dutenen magia hitza, bueno, magia ezin dugu ikutu, ezin da ikusi. Eta niretzat magia definitzeko da maitasuna. Ez maitasun ñoñoa, Xabi? Jende askok maitasun hitza entzuten donean maitasun ñoñoa. Ez, maitasuna indar bezala. Indar bat daukagu denok barrukaldean maitasuna dana, eta maitasuna eske lortu dezake, gauza askok lortu ezin dezakeguna. Eta ez gertatzen da, askotan, beldurra zer da? Maitasun ez da. Ordu, nik erozetan ere buruarekin gehiago maitatu, ondo maitatu, horrek ekarri nau bizitzan magia gehiago izatea. Orduan, magia asko ekarri dadila 2023 honek. Magia gainera badu denok momentuan bertan hor egoteko eta denok ahozabalik edukitzeko gaitasuna ere, bai, ezta? Eta umeek asko daukate, eta helduok galdu egiten dugu magia ikusteko kapazitate hori. Eta beharrezko daukagu magia hori berriro gure bizitzara ekartzea. Ume hori gerturatu barra daukagu gure gana. Ederki, oso ondo. Bigarren opari bezala, eguzkiari bira berri goxo bat ematea. Ara? Zer esan nahi duzu horrekin? Bai, daukagu guk gizarte honetan garen naturatikan oso deskonektatuta. Orduan guretzako urte berria hastea da, venga, beste urte bat eta listo. Ez da hori. Guk urte zar gau ontatikan aurrera egiten dioguna da eguzkiari bira berri bat eman. Eta horren kontzientzia hartu, eta pentsatu ere pertsona askok ezin dutela bira berri hau eman. Orduan, niretzako askotan norbait juten zaigunean oso gogorra izaten dela, eta egon beharren pentsatzen berak zer ezin duen bizik, nik egiten dutena da kontrakoa. Nik biziko dut, ez? Orduan, gu daukagu privilegio hori bira berri hau egitea, eta goxoa jarri dut, aurrek urtea oso goxoa. Ez da izan. Niregan pertsonalki ez behintzat, hau goxoagoa dan, edo denon artean goxoago egiten dugun. Bai. Eta hirugarrena, bueno, ni batzutan erabiltzen ditut, gaur ez dauzkatenen, baino betaurreko batzuk. Eta zertarako betaurrekoak? Bueno, gizarte hontan asko kostatzen zaigu guztioi, benetan parez pare begiratzea. Eta niri gustatuko litzaidake jendeak eramatea betaurreko batzuk bestea hobe ikusi ahal izateko. Bestea bere osotasunean zeni, gauzat ez eitena bat ere gustatzen entzutea da, ni pertsona hau asko ezagutzen dute, eta ez da bat ere ona. Nola ezagutuko dezuzuk pertsona hori zer dan, edo zein dan. Nik nire buruaren dikan ez dut ezagutzen, eta eramatzen 20 piko urte prozesu pertsonal bat egiten, ez dugu jende ezagutzen. Orduan betaurreko horiekin ikustea besteak zer sentitzen duen, benetan zer den, eta holan ikustea konflikto asko zere gutxigo izango gendula. Así que, betaurreko txoiek. Bai, polita, betaurrekoa gainera ez beste hobeto ikusteko bakarrik, ikusteko beragatik ere bai, ze asko sentitzen dira ikustezinak, ez? Bai, asko, eta hemen asko pasatu ditugu, ez? Nema testigantza zen jende, orain arte isian eta tapatuta egon dana, orduan, ez, orain ikusten zaitut, ez? Eta guk gure beharretako bat da begiratuak sentitzea. Orduan, guazen gure artean begiratzea. Eta laugarrena, boligrafo bat. Ara. Betu, ni gaina justu hemen daukat boligrafo bat, eta goratzen zate dutxein gaixotasuna zutenak etorri zena, hemen erabiltzen dut, beraiena dala, boligrafo bat zertarako. Nik kontsultan asko erabiltzen dut boligrafoa. Asko, ze saiotik saiora, beti bidaltzen diet egitea idaztea. Idaztea praktika desberdinekin zergatik. Ze gure pentsamenduak normalen ez dute inungo baliorik, baina gu pentsatzen dugunaren erreflexioak bai. Eta hortarako idazteak asko laguntzen du. Eta idazte ez bakarrik nire burua gehiago ezagutzeko, baizik eta besteenganako komunikazio ere hobetzeko. PNL-an asko esaten da, 187an gure bizitzan geizki eraman edo, konexio falta izateko da, gure artean komunikazio ez hori egotea. Orduan, askotan aurrez aurre kostatzen zaigun hori esaten, egin idatziz, bidali eskutitza. Hori ere bat baino gehiago esan digute, ez da? Idazteak eragin dien mesedea. Asko. Eta boligrafoak berak baduka ordenagailuak ez duen beste berotasun bat ere, ez da? Bai, eta gaina, egia da orain WhatsAppetikan egin dezakegula, ordenagailuan bertan ere, baina idazterakoan gure psikomotrizidadea, gure bi hemisferioak bateratuta lan egiten dute, da praktika bakarretakoa, eskubia eta ezkerra bateratzen diena.
idazterakoan. Orduan, bueno, idatzi benetan. Orduan hau edie, gaurko Edera, oparia. opari oso politak. Maitane, gaur eseri hemen esertzeko eskatuko dizugu, ze egingo ditugu elkarrekin, aipatu berri dituzun opari emozional horiek asko izan direlako, ez da bat baino gehiago, saiatuko gara hoien bildumatxo batzuk aurkeztu eta hoiei buruz hitz egiten. Zuretzat, profesional bezala, Maitane, psikologo bezala, urte sasoi hau, urte hasiera edo amaiera tarte hau, nolako izaten da? Bueno, aurtengoa eta aurreko urtekoa izaten nahi da ikaragarria. Bai? Bai. Zergatik, ba? Jende asko, aida laguntza eskatzen, berez hori ere seinale on bat da, baino bildurtzekoa ere. Normalean, oporraldi tarteak, abuztuak, gabonak, geldiune momentuak izaten dira. Eta jendea, ondoren hasten zaizkio gogoak, igual begiratu egin behar naiz, zerbait aldatu behar dut, baino gaurko premia, nik uste jende asko ez dala konturatzen, orainoko premia dago nila, agenda bete-betea dago ezin ditut pertsona gehiago hartu, eta ez da hori, eski bidaltzen dezu beste profesional batzuen gana, eta ez dute lekurik. Dena gainezka. Gainezka. Mota guztietako profesionalak, eta hu nik uste bai dela gure artean ematen ari dan kezka handi bat. Egia da, baduela bere esan deguna ona, ze hori da jendeak landu nahi du bere burua, jendea behin goiz hasi da eskatzen, baina honek esan nahi du ere, inoiz baino okerrago ere bagaudela, barrukaldetik. Orduan, bai larritzen dizula pixka bat, Maitane, tarte honi izan bitamina jarri genion izena, elkarrekin adostutazuk asko erabiltzen duzuna esara bat delako. Zerra zuretzat bitamina izatea? Beitu, izan bitamina netzako garrantzitsua, zenin egon nekatuta eta oso nazkatuta entzutea jende guztiari toksiko eta toksiko hitza. Hezkuntzatik aktor eta hezkuntzan oso errex entzuten nunik familia askotaz geizkitze egitea, ikasle bati buruz geizkitze egitea, eta nik kontuatzen nintzen zer esaten gendun pertsona hau influentzi txarra da, honek geizki egiten du, eta nahi horrek min asko eta asko nasten zidan, eta nahi esaten ni nire buruarekin askotan toksikoa izan balima naiz, nola esan dezaket beste pertsona bat toksikoa dela. Orduan hor, negatiboa, ze beti daukagu joera negatibora juteko, negatiboari indar gehiago mateko, eta zer, sorkuntzara, zer. Nik orduan beharko nukena zan, vitamina nire bizitzan. Eta hortik hasi izan pixkat, vitamina izan eta eman, eta hori da. Eta zer da vitamina izatea edo ematea? Gero eta juizio gutxiago egitea. Esan ditugun betaurreko horiek jantzita eramatea alik eta gehien, batzutan egia da kosta egiten dela. Gure burua maitatzen ikastea, hori ez dela txarra, niri orain arte hori txarra dela esan zidaten. Eta hori oso ona da, zenine burua maitatzen badet gehiago maitatuko dut bestearena. Eta orduan, aldaketa guzti horiek ematea gure barruan, eta ni nire burua maite dudan momentuan besteak ere maitatzeko kapaza naiz. Eta alderantziz ez balima da, ez da gertatzen, ezin dut eman ez daukadan hori. Orduan, guazen pixka vitamina gehi osatea eta ez toksikoa zein dan. Denogea toksikoak denontzat, modun batean, eta izan barra daukagu. Eta ostegunero saiatu gara vitamina hori laua izetara zabaltzen, gai desberdinak landu ditugu, batzuk esate aldera, kirola eta desgaitasuna, gazteak eta sexua, aitona monak eta biloben arteko harremanak, hainbat gaixotasun ere bai, dolu perinatala, eta beste hainbat gaiak oso desberdinak dira, Maitane, baina zer dute komunean, aman komunean? Bitu, konturatzen mazea pixka, Xabi, egia da diela gai oso desberdinak, forma desberdinak dira, baina gero guztietan berdina gertatzen da. Eta guztietan da ez ulertuak sentitzea, ahotsa orain arte isilik egotea eta ezin kontatu izan gertatzen zitzaiena, injustizia bat bizitzea, ez ulertuak sentitzea, orduan, gizakiaren gehiengoak sentipen berdinak eta sufrimendu berdinak ditugu. Badakita igual, entzutean igual norbatei harrituko diola, baina ia da forma ze bizitzat ezberdinak ditugu. Baina ia denok, sufritzen dugu berdinean, eta jakingo balima gendun. Gure artean igual Xabi ematen du desberdintasuna handiak daudela, baina funtsean barruan oso berdinak gea. Eta beldur berdina ditugu, eta ilusio antzekoak ere izango ditugu. Orduan, atera behar daukagu sufrimendu askoz ere gehiago, gure artean gehiago ulertu ahal izateko. Eta orain arte egin da kontrakoa, sufrimendua estali da, orduan ez gea gure artean ulertu, eta gezurretazko bizitza bat eraiki dugu. Eta orduan, testigantza guzti hauek eta historio guzti hauek egin digutena da erakustea zein dan bizitzaren errealitatea. Beste badala. Ez dala hain ideala eta hain polita. Prestatu ditugu bildumatxo batzuk, ikusiko dugu testigantza hauen, hemendik pasatako pertsona hauen
bildumatxo bat. Igual jendeak ikusten du arazo bat bezala ez, baina niretzat izan da opari bat, ze ez dakit nora aiatuko nintzen bi besokin jaio izan manintz, baino kamino hau asko gustatzen zait. Eta ona heldu naiz, oztopo batzuk eduki ditutelako edo horrela jaio izan naizelako. Gaixotasun honekin behadibidez, bere kasuen ez dauke mine. Orduan da, isiltasunean bezala indarra galtzen jutea, baina mine ez dauka. Orduan, eta dutxen zaiena da azkenean, fase ez dela, hau galdu dut eta hemen gelditzen naiz, ez. Da, eskailera beraka bezala, ez. Agea pixkanaka geizten, eta orduan bere borroka da hor mantentzea, ez. Eta orduan kontau pixketiren zeitezu borroka hori iteko, zeitezu egunero. Bereun metroin aparatokin. Garazi, zuk zer ikasi duzu zure amonaren gandik? Izango nun nire buruan jabe izaten. Beak dakan indar hori nik uste inguruko nahi transmititugula era on batea. Erakutsi gu ez zaizunean gustatzen edo zozerrek ez dizunean ona egiten, saia berdezula bai zuri eta bai zure ingurukoai ona ekartzen. Eta hori iteko borrekatu behar bada, borrekatu egin behar da. Usteot txikitatik azaldu biko jakula, seksualitatea da sexua bizitza gauza guztiz normala eta naturala dela, gurekin batera doana, gure fisiologiarekin batera doala, da ezain tabu bezala izaten azkenean, denok disfrutatu genezake sexuaz, badago baita ere jentea sexuala, evidentemente, denok disfrutatu genezake sexuaz, da bai sexualitatean dagoen dibertsitate guztian, eta usteot horri buruz gazteak igual gehiago ezibarko zirela. Zenbat pertsona, zenbat indar, transmititzen duten, ez da? Gure ustez, lortu dugu behar bada, tortillari buelta ematea, eta zeuk esan duzuna, ez da, lehen toksikoak ziren gauza asko, vitamina bihurtzea, ez da, eta indartsu bihurtzea. Bai, eske bizitzaren errealitatearen partea da, ez? Gaixotasuna ikusi dugu sexualitatea bizitzeko beste modu bat, aitona-amonen arteko erlazioak batzutan onak diela, beste batzutan ez. Hori dena egon da izkutuan eta ideal bat egon da orain arte. Orduan egin deguna da toksikoa irutzen zana edo geizkiz egona orain ikusten dugu ez, hori dala normala, eta nahi benetan horrek lasaitasuna handia ematen dit, ez? Askotan, hola, pentsatu dut nik orain dela urte askotan dikan eta erditxoratuta zeundela ere askotan pentsatu arazi dizute esatean, gauzak ez zirela horrela esan behar, edo emozioi eman bartzen del niela leku bat, eta berizan, hori tontokeriak dira, eta orain ikustea hori ez dela tontokeria, ez? Eta benetan, bere garrantzia hartzen nahi dela, niri betetzen dit, ikaragarri. Emaitanek, gaur hementxe zaude, gertu, hurbil gaude gaur. Arraro, Normalean tarte honetan zuegoten zara horregatzeko zure lekuan, zure txokoan, zure besaulkian. Hortik, handik, zure txokotik, zure tokitik, nola ikusten dira hemen esaten diren kontuak? Da oso intentsoa. Esketakit dago nitzik esateko zer sentitzen da hortikan. Netzako lehenengo xabida privilegio bat. Privilegio bat horregon eta pertsona guzti hauen testigantzak entzutea, ze horrek egiten dizu irikiera bat, barruan bai pertsona bezala eta profesional bezala, netzako aida izaten aukera ikaragarria, eta askotan ematen dizu gogoa altxatzeko. Bai, altxatuta ona etorri eta zerbait esan edo behaiekin, ez, pixka goxotasun hori emateko. Eta bezarka bat emateko ere bai, ez da? Gainera garai gogorrak ere pasa ditu, elkarrezin ikutu eta urruntasun hortan, ez? Orduan, askotan, baino netzako oso polita izaten da, ze oso adi entzuten ditu, ze netzako benetan horri ikasten da asko, ez? Esaten duguna beti, entzuten, ez? Entzuten. Bai, jarraituko dugu ikasten, beste bildumatxo bat ere prestatu dugu. Hemen, begira ze ederra. Nik beti gogoratzen dut Bartzelonara jun arte bakarrik mutil bat eta neska asko inguruan. Gero ikusten duzu behin ateratzen zanean herri txiki batetik edo hiri handi batera joatean hor bai ikusten duzula mutil gehiago daudela eta esatezu posible da, ez? Baina bai beti oraindik portzentaiak hor daude eta orain ere audizio batera juten bazea edo konpainia batera mutil askoz gutxiago daude eta neskak kopurua askoz murritzagoa da mutien kasuan. Hemen izan vitamina txokoan gaude, eta zein edo zer izan da zuretzat vitamina 16 urte hauetan, Iñaki? Vitamina izan da bat neuk ez dudala izkutatu. Bai. Hori oso garrantzitsua iruditzen zat, inoren aurrean ez izkutatzea zure gabeziak eta gaitzak.
bi ingurukoek seme-alabek eta Blankak sekulako laguntza eta indarra eta eragina izan dute familiak, lagunek. Hala ere zuek esaten duzue, ematen duzuena baino gehiago jasotzen duzuela. Bai, hala da. Bai, zere jasotzen duguna dira esperientziak, dira bizipenak, baina azkenian dira ikustea ez, joaten zaren bakoitzean ez, bizitzeko beste modu bat, eta kristona da, zenda zailtasunaren aurrean nola aurre egiten ez ikustea egunero, ez? Marko jaio eta eraman zutenetikan ordu betera kirofanora sartu ninduten begiratzeko dena ondo zegoen edo ez, eta entzunun aurreneko aldiz, lasai izango dezu beste ume bat. Jakin gabe, egitan beste ume bat izateko aukerarik baneukan. Markon izateko borroka luzea izan zen. Nik ere ez nekin, ez izateko aukerarik izango nuken, ez nahi nuken izan. Eta bestetik, iruditzen zait, mezu horrekin baitare, nolabait, subkonstientean geratzen zaizula, beste ume bat izan behar dut, ez, aurreko, ez dakit hori esan nahi diguten, imaginatzen dut ez, baina zuk hori jasotzen duzu. Beste ume bat izan behar dut, hau gertatu zaitelako hori ordezkatzeko, ez, eta justu kontrakoa da, nik landu detena eta nik bizi nahi izan detena, berriro ama izateko. Eta bestelako mila gauza entzun ditut. Mila gauza entzun ditugu, mila sentimentu, mila emozio. Zenbat opari jaso ditugun, gure gonbidatuen gandik, ala sentitzen dugu, ez da opariak izan direla. Eta zuk Maitane, baituzu beste lau oparitxo, lau hitz, okerrezpa gaude, gurekin partekatu nahi dituzunak, beraz, nahi baduzu jarri zutik eta... Bai, bideo hauetan entzun deguna, ikusiko dezu orain, erabiliko ditugun hitzan oso antzekoa dala. Lehenengoa, humanizazioa. Testigantza guzti hauetan, zeia entzuten behin eta berriz ez, gure artean zaindu, gure artean entzun, gure artean heldu, pasatu gizarte batean, egia da lehen zala kontrakoa. Beste gana egenbarrak nukagun dena ez, familiarekiko, gure lagunekiko, egia da pasatu gala beste plano batera dala ni zaintzea, eta orain jumarra daukagu integrazio batera. Dala pixka bat bien tarteko bat, ez alde bat ez bestea, eta denak esan duten azkenen humanizazio hori da. Orain arte tapatuta egon dien gauza asko atera dia, eta behar dugu gehiago gure artean gizakiak bezala gehiago ikusi, betaurreko horiekin hori lortuko genduken. Bigarrena, sentsibilizazioa. Orain arte sensible izatea txarra dela esan digut, Isildu, ez esan. Beti aurrera, beti gogor, negarrik ez egin. Mesedez, tapatu, gorde, negoatzen ez nire etxean adibidez, kantzerritza azaldu zanerako, mesedez. Eta orain jasik aiak gauzeia hitzak jartzen eta gure sensibilidadea erakusten. Eta ze gertatzen da, sensibilidadea galtzen dugun momentuan, konexioa galtzen dugu. Orduan gertz eta sensibilidade gehiago atera barra daukagu, eta testigantza guztia horiek digutena da oparitu, beraien esperientzia, gure sensibilidadea ikutzeko, ez? Nik handik esan dizut asko ikutzean, ez? Moitu egiten diatela, nire sensibilidadea ikutzen dute. Eta horrekin jarraian, bisibilizazioa. Zenbat gauza tapatuta egon dira, zenbat gai entzun ditugu orain, isilikan eraman dena, zenbat sufrimendu egiten du dena bakarrik gure barruan eramateak. Bisibilizatu, normala ez ziren gauza guzti horiek oso normalak direla, eta normalagoak egin behar ditugula orduan, bisibilizatu, askoz ere gehiago ireki, eta horrek zer ekartzen digu? Irikiera. Irikiera mentala, erdoilduta gaude, benetan, oso erdoilduta. Orduan, ireki buruak, ireki bihotzak, ireki ahoak, ireki ateak, eta eskez izan bildurrik, benetan, maitasuna esan dugunen magia dela indarra, hartu maitasunaren indarra, horrek ateak, paretak denak botatzen ditu. Zeo, urte asko eraman dugu dena itxita. Orduan, hau da, beraiek eman diguten oparia eta horrekin goazenako gata irurako. Oso ondo, Maitane, irekiko dizkiogu bateak orain gaurko gure gonbidatuei, Maitane noski guk aurten jasotako oparietako bat izan da, gehiagore jaso ditugu, Irati izena du gure urrengo opariak, eta berak ere bere bihotza irekizion saio honi bulinari buruz, Irati. Duratzen zehazte lan egiten naizean? Begira, Un espero, benetan, eukikozunik laguntzeko, benetan... Bai, kapazitate hori egongo zanik zure barruan, ba. Bai, nik inunean, nik guztau zitzaian. Bai. Hasi nintzen, hasieran nire gertukoi
azaltzen. Lagunak, familia eta erantzun hona. Familikoek gustatu zen, laguna ere asko. Eta gero, hasi nintzen nian eskoletan erakusten, egia esan ume bat neharrez ikustia. O benetan esatian nehizu gure gandik asko ikasiet, o kaletikan juna ez da ikusin diate kaletikan, eta nik kontuago bai, saludatzet horri dianei. Orduan konturatu ustea, ez? Esan hon, ostra, bai, igual... Bai ez? Betetzen nahi nahi nuna, eta ustemena baino gehiago. Eta asko dauka esateko, gurekin da Irati Galardi. Haupa, Irati, Arratsaldeon, Ietorri. Zer moduz, Irati, urte berri hon, Bai, ondo hasi duzu urtea? Bai, ondo. Bai. Zure irudiak ikusi ditugu iraileko grabazioa zen hori, irailean izan zinen hemen, eta kontatu zen digun, zuk ere bulina nola sufritu zenuen. Ona etorri zinen momentu hori eta publikoan hori esateko momentu hori nola gogoratzen duzu? Egia esan ondo. Egia esan oso natural hartu nuen, azkenean zuekin hartu nuen elkarrizketat bezala, azkenean galdera batzuk ite zizkiatena nire proiektoi buruz, nire bizipenai buruz, eta ni naturaltasun guztiakin azaltzeko asmoakin etorri nintzen, eta egia esan oso guztua sentibu nintzen, eta bai. Zaila egin zitzaizun, pauso hori ematea? Ez, ez, egia esan ez. Ez zaian, enun neuki sentsazio bat gaizki pasa edo estresa o... Ez, egia esan oso natural hartu nuen, eta usteet hor oda hartziak ondo intzida eta ondo atazala. Badakigu zure adierazpenek norbaiti ere on egin ziotela, gaur errege bezperan gaude. Zu norbaitentzat opari izan zara? Bai, nik uste baiet, adibidez, hemen atean itzalako, gertau zen, kazetari batek idatzi zian, esan ez bere familiar bat bullying egora baten zeo da, eta nekin kontaktuan jarri zen familia, eta familiakin kontaktuan jartzean, gau nintzen nerabe batekin, eta egia esan, nik jo nintzen nire helburua zen, nire esperientzia beti bezala transmititzia, azkenean itxaropena transmititzen, eta... Haze momentua, ez da, zuretzat ere... Bai, azkenean netzako hori ikasketa bat izan zen, zeba, noain arte, emateitut, itzaldiak eskoletan, edo, da, inoiz, netzako ere ikasketa bat zen, edo berria zen, negoko aldiz gehatzia, batekin bakarrik, kasu batetaz bakarrik zentratuz, eta egia esan netzako nuragarria izan zen, azkenean beha konfiantza askoz transmititu zen, nire neria transmititu nion, eta netzako ere opari bat izan zen, azkenean eukitze aukera, zuk dakazula aukera zuria transmititzeko eta bintzat esperantza puntu ematia, asko esan nahi du. Eta gero ere eukinun beste esperientzi bat izan zada, hemen aipatu nun bezala, DBH-ko kinasi bernitzan itzaldiak ematen, eta DBH-ko gana jo nintzanean, eman nituen 2 klasetan itzaldiak, eta klase batian eman da geho, irakasle batek esan zian, nerabe batek nekin nahi zula itzein. Eta altzun. Eta biok geda batea junginan, bakarrik utzi ziguen, eta beak azaldu zian nola sentitzezan, sentitzeztu da izala berdina gertatzen, eta nekin egia esan, espresatu nintzen, naturaltasun osoz, konfiantza guztiz, eta azkenean nik transmititu nion ni momentu landun babesa, eta nik komprometitu nintzen nerabe horrekin, jute nintzen nian ikastetxe horreta berriro, komprometitzen nintzala lehenengo ikustea berbea zen museon, zerbait berbazun atzulan netaz galdetu. Azkenean, zuak izu sozial esperientzia dekan pertson bat, alde zure asko egin. Azkenean, egia beti esatet eskolak eta ere ikasketa bat euki berko zuten, jaso berko zuten, eta horren arabera behik ardura dakate egunerekotasun batian gurasoak ikastetxeak eta oilantzeko eta horri konponbideat emateko, baina azkenean nik usteet biktima baten ikuspuntua eukitzeko aukera dakasunean, azkenean konektatzeko errestasuna dakazu azkenean. Claro, behak nahi etzian ez hautzen, eta egun batetik bestea nekin dena ustutzia bere sentimenduak eta netzako ere esan opari bada.
Zani beti esatet. Zuk hor Irati esaten nahi zenen, arabera, zure esperientzia horrek laguntzen du orain bulina jasatzen ari dien beste batzuri? Nik uste baiet, jasotzeituten erantzunagatik bai. Azkenean gurasoak bai nola eskertu ziren. Eta behaik bai ikustezu nola, esan deten bezala konfiantza osoz, esatei zuen zuri. Eta neire entzun iteziaten isilik, isilik, arreta guztiakin, benetan esatezu joe. Momentu hortan, nik esaten nion, zure mina horrengoa, bihar igualde bai, momentu txarra pasako zu eta berriro gertauka. Osa, berriro aldu gertatu, zeba hau lanketa bada, ez da nik oen esperientzi bezala alde lagundu, baino atzetikan pertsona askokin berko zuen lanketa bada. Baina egun hortan jat bai oso postu, behintzat zutaz aldagoatu. Bueno, ni biakin hori. Helduleku bada, ez da? Hoi da. Behar bada okerrena da Irati, zuk bere garaian, hori sufritu zenuenean, helduleku hori falta izan zitzaizula? Bai, nik hori esateiet nerabe hauei, eta beti esatet nik enun euki ereduik, ni nire garaian nik bizti nun, eta inoizenekan inor transmititzeko esateko behintzat, normaltzat hartzeko egoera, o esateko, naiz bakarra, asko daude. O behintzat, bira hau nola da gaur egun, o bira nola eraman duen, nola indion hau. Ez erruduna, ez? Osa, ez da zure errua ezatzen ari da, hori transmititu alizatean. Hoi da, klaro. Eta nik behintzat positiboki hartzet, gaur egun nik inun proiektu bat ikantaola, aukera aukitzea behaiei transmititzea oizuk esatezun bezala ez diala errudun, o benetan aukera daola hoi bideratzeko zudakazun mina, eta bar, eta orduan babe. Eta zure anaia izan da, zuretzat opari bat bidean, eta familia edo gertukoak? Bai, opari asko izan ditut bidean, baina bai anaia eta familia beti onduan ondia. Eta oain bai, dakaten proiektuakin, eta oain kontatu dituten anekdotekin izan ditutenak gaur egun arte, behar azkenean ikustia nahi horrik bai ondo ditite da zoi garrantzitsua da zure nengo ondo dotia hori nadizateko bestia imateko zure partetik, baina bai behaiek oso pozik. Eta bulinari aurre egiteko beste jendeari laguntzeko asmorik baduzu honetan jarraitzeko proiekturen bat edo beste planik buruan? Bai, ideia asko dazkat, baina... Hori hona da. Hori da. Bai, hori hona da. Bai, hona da hor, bai. Baina, bai, proposatu ziaten, nahi nun beste ikastetxe batzuta ireki nire proiektua, hitzaldi gehioman beste ikastetxe eta ez da itxita, baina bai asmoa dakate da, eta nire asmoa gaurten hori izango ditzateke. Nerki? Kontatuko diguzu. Berak galdera bat egiten nion horrez, ikusti dut momentu baten da zan, Irati konturatu zea zer egitean lortzen dezun jendearekin, konturatzen zea orain? Pixka gehiago, Irati? Pixkat gehiago bai, esperientziak gehitzen di joaztelako. Hasieran ni hau hasi nitzanean, abertzateatzean, gehioan nintzen niten bai, nahi ondo itezteadako eta nahi ateratzen ziteadako. Eta beti naturaltasunez, ni nahi bat hauin, eta oain nahi bat, oain, geosio nahi bat, geosio eta geosioako guztet. Beti denboak ni markatu ditut. Orduan, netzako beti hau oso eroso izan da proiektu hau. Baina oain, geho ikusita eta pixka gehiago, horrek nire animatzeit, aurrematikoz, netzako ere opari bada. Eta beste opari bat aurkeztu nahi dizuegu orain, urrengo opariaren izena Ainoa da, eta Ainoak ere benetan ikaragarri unkitu gintuen, adimen handiko gaitasunaren inguruko saio hartan, berak begira zer eta nola kontatu zego. Hemen, gizartean sinismen badago ez, beste mito badala, adimen gaitasun altuak dituztenak bizitza erraza daukatela. Zurea bizitza erraza izan da? Ez. Eta gaur, ze sentitu dezu? Zerain, Xabier eta Maialenekin elkarrizketan, esan dezu lehen aldia dala ez, gaur publikoki esate dezula, zer sentitu dezu, Ainoa? Buf, negarra hundi jaindek gaur. Baina, uste positiboa dala niretzako, eta nire arloan edo nire jendiarentzako ere, eta ariketa bada, azkenian. Gainera telebistan. Eta jendeak ikus dezan, negarra hau edo emozio hau, zerra dira du? Ez da la txarra. Emozioak ateran behar dira. Bestela gaixotu iten geha. Osa, nik asko tragaitu indet. Barruntzeo, nik ez nuen egarraiten. Aderamakit urte bat, nik uste dut, disfrutaten nahi zela beste ume batzuekin, beste familia batzuekin. Eta guain egarraiten dut, baina emozioz,
Hala! Benetako Ainhoa atera da, orain ez ateratzen nahi da, bere potentzial guztiekin. Eta geroztik denbora pixka pasa da, gurekin da Ainhoa Cano. Arratsaldeon Ainhoa. Eta urte berri on zuri ere. Urte berri on? Zuk ere ondo hasi duzu, indartxo hasi duzu urtea? Bai. Bai, ezta? Ikusi ditugu zure irudiak, urrian etorri zinen zu. Urrian. Eta adimen gaitasun handikoa zinela konturatu, eta hemen esan zenuen lehenbiziko aldiz publikoaren aurrean. Bai. Zer zen eukan, zer zinen, nola sentitzen zinen? Guantxen bideo ikusiet, Hor bertan, atzeko aldian jarrin dezue, eta berriz etorrin zait, emozioa, lan politxe izan zan. Eta horra esaten zenuen bezala, eta telebistan gainera. Eta telebistan. Zuretzat, ze eragini izan zuen? Normalian, nire arlo onduan, danak bazekiten gaitasun handiak nitula, baina, eta komentatzen nuen nire arluan, edo nire familiarekin, edo lagunekin, edo fundazioan, lan egiten dudan fundazioan, baina bai telebistan, kamara aurrian, ogorra da pixka bat, urduri. Eta bideo honetan nor izan da zuretzat opari? Nork lagundu dizu zuri asko bideo honetan? Bideo honetan zeinek lagundu nahi, edo nea tortziak, lehen galdetu indiazu, nea tortziak euskal telebiztara, nire senarrak, berak ez daki euskeraz, orduan euskal telebiztatik handeitu gintu zuen, eta nik esan, bera jungoa, baita esaten ziaten euskeraz hitzein behar du. Ainhoa tokatzen zaizu, eta lan hau egin behar dezu eta aurrera atea. Osa, jendia jakin dezan, eta zuretzako ariketa politia izangoa. Eta ze importantea den, ondoan ulertzen zaituen edo ikusten zaituen, ezta? Maitanek esaten zuen betaurreko horiek jantzita dituen jendea izatea, ezta? Bai. Nire gaur egon, nire albuan dauden pertsonak, nire betaurrekoa dazkat. Ariketa politia izan da. Eta hona egin dizu publikoki esateak. Duela 6 hilabete jakintzen nuen zuk hau. Ekainien izan zen. Onartu duzu errealitate hori, Ainhoa? Bai, jua, polikin. Bai. Ja komunikatu iten dut. Kongresotara juten naiz, eta ja esaten dut, ja publikoki, mikrofono batekin, gaitasun handia ditu dela, eta gure esperientzia, eta etxean bizitako esperientzia kontatzen dugu etxean. Arazoikan gabe. Baina izan zen, ariketa bada eta horrek lagundu indite, hemen egotiak zuekin. Eta Ainhoa orain zu, zeinen opari zara, zeinen laguntzen diozu? Zeinen laguntziot, nik usteet nire familiai, erakusteiet, badezula izatia, azkenian nire familian patron batzu daude, unos patron esaten deuna, eta nik desberdinan nintzen. Orduan izan zen, bere gintzako izan naiz opari bat. Niko lekusteet, nire lankitentzako ere, nirekin lan egiten dute, eta azkenean nirekin ere disfrutatu egiten dute, eta ikasten dute gauz berriak azkenean, eta eta emozionala naiz. Ona, gainera oso ederra da, eta gainera aurro nago gaur egun. Eta gero egiten dut Jason Fundazioan egiten den lan umeekin, eta beraientzako izan da opari. Bai, ez da zuk hori somatu duzu. Ainhoa telebistan, eta arro dago, denen aurrian esanez, gaitasun handiak ditula. Eta zure etxeko entzat ere, bai, nire sementzako, klar. Zure etxean denok adimen gaitasun handikoak zarete? Claro. Bai, zure senarra, eta zure 3 umeak ere, bai, ez da? Argazkiak atera intzian hemen. Baimena eskatu nien, eta zantziaten bai. Eta beraientzako izan zen, danak ataintzian, danak iskutatutak zeuden. Bai. Irati zeuk esaten zenuena ez da, erreferentziak ez da, bere etxean badute erreferentzia bat, eta zuen fundazioan ere bai. Claro. Iratik, bulina jasan duela kontatu zigun, gaur gogorarazi digu berriz, zuk adimen gaitasun handia duten aurrekin egiten duzu lan. Bai. Arriskua berezi badaukate aurroiek bulina sufritzeko? Bai. Gurekin datozenean fundaziora, entzango nizuke ni maitanerekin eta iratirekin izketan egon naiz, esango nizuke 180 bulina jaso izan dute. Bai. Gure kasuan, gure fundaziora datoz, ja laguntza eske. Osea, ez daudelako ondo. Ez ikastetxean, ez etxian, ez dira aurkitzen, orduan jaso egiten ditugu eta lan politia egiten dugu emozionalki. Autoestima lan egiten dugu, autokonzeptu esaten dugu, zeintzu gehan. Hori galdetu behar nizun, nola azten da? Nola lantzen duzuen hori, ez da? Egiten dugu lan umeekin,
familiarekin eta ikastetxearekin. Eskori da, ez? Triada esaten dugu, hiru aldiak, hiru frentiak bestela. Nik iten malin baizut animatzen malin bazaitut, eta zuk ja aurkitzezea, baina zure etxian ez zaituzte akonpainatzen oso zaila da. Eta berari azkenian mina iten diogu. Eta kitele esplikatzen nahi zen, bai? Eta ikastetxeak berdin, azkenian gu gaude beraiek irakaslei laguntzeko ere. Beraiek badakite eta orientatzaileak eta dena gurekin jartzen dira kontaktuan. Zeren ikusten dute gurekin hasten dienean aldaketa bat dagoela. Ume horietan, autoestima, hasten diala, ja hobeto daudela, parte hartzen dute klasian, ze gertatu inda. Orduan gurekin jartzen dira kontaktuan eta lan egiten dugu danak batea. Eta sentsibilitate oso handiko pertsonak zaretela esango zenuke? Bai. Bai, eta ez da txarra, Ni esaten zaio, ez dakin esaten zaio euskeraz, baina erdeaz esaten zaio divergente, gaitasun handiko pertsona, baina divergente, kreatibua, eta artistikoa, eta gero de konvergentiak, eta emozionalak geha askok. Ez danak, baina normalian asko geha. Intentsuak esaten dugu, danarako. Behar bada, horrek batzuetan aulago egin zaitezke, baina beste batzuetan indartsuago. Bai. Bizitza bera bezala. Nik ez dut ikusten, negarraitia ez dut aulezia bezala ikusten, baizik eta emozioa pertsona zehala. Eta beste pertsonari irakuste jozu, pertsona zehala. Eta emozioa dazkazula, beraia badazkate ere, baina ez dituzte ateatzen. Hori da, pareta bat dago, Pareta bat dago, baina batzutan hastentzea raskando eta ateatzea. Dana dazkagu emozioak, eta emozioak ez dira txarrak. Aipatu duzu fundazioa, Jason da, ezta? Jason fundazioa. Gainera, esan digute, erreferente zaretela. Dei asko jasotzen dituzuela, galdezka nola ari zareten lanean, nola egin behar dugu hau? Bai, azkenean, modu txiki batez, nik komentatu nizun maitan, ikastetxe batean egiten dugu lan, gure historia dakabu. Orduan sortu genuen, leku hori guki izan ez genuna. Eta nizeren nik esan, guk ez dugu izan, baina beste pertsona batzuk izan dezaten, zure kasuan bezala. Orduan, hasi ginen, lau umekin, eta derrepenten, hasi egin geha, gero Madriletik deitu gintuzten, pertsona berezi bat agertu izan gure bizitzak, bera gaitasun handia dazka, bere alabak ere, formakuntza daka, etxantian hain mazin behar dugu Madrilen hemen antolatzeko, ez da, Jason. Eta nahin deu, gero behasainen ere, dakagu gazte bat, 22 urtekua, eta edifizio bat usten dugu. Bueno, beraz, Beasain, Donosti, Madril... Ordizi, bai, eta guaingoz... Nahikoa, ez da? Bai, izan da urte oso potentia. Baina familiak laguntzen gaituzte, familiarek gabe ezin genuke. Eta ze asmo, 2023-ako, zer eskatzen diozuzuk urte berriari? Zer eskatzen diot? Ba, osasuna. Ondo nago, Baina niretzako garrantzitsua da. Hori gabe ezin dezu beste ikan egin, eta batzutan baloratzen dugu galtzen dezunean, eta ez dugu galdu bihar baloratzeko. Beste guztia bakarrik handatu. Bueno, haze 3 lagun ikusten zaituztean nik gaur, solasaldi politu bat egiteko hor, Maitane, zure txokoan, zure inguruan, beraz, segi 3 bertara, hor jarraituz. Gaur elkarrekin. Gaur elkarrekin. Zer raro egiten da nola etortzea. Beti hemen txitxaroten. Bale, irakurtzen da? Bai, berintzait. Bueno, zenbat emozioko eguna. Bai, hemen bueltan, zurekin. Hori da, ziren ikusi ezu ez, magia zitzegin dugu, magia maitasuna ez, maitasuna dela, eta askotan magian sinisten dunak, magia aurkitzen du. Zuek nun aurkitu dezue magia? Leku askotan. Osa, nik honea torni nintzen eta gero zurekin jo nintzen afari bat. Bai, eskori magia izan zen. Nik egunero olako situazioa da. Pila bat ez, nahi ere pasatzen zaite. Konektatuta zaudenian, pertsonekin. Bai. Atzo deitu zenidaten eta izan zen, berdin, zurekin esatziat, irati dator, eta iratin bestigatu ino. Eta zanun, wow! Osa, ikaragarriko sorpresa izan zen niretzako irate. Zeren, klaro, azkenian, zure, gazteagoa, zu baino gazteagoa dia, baina olako pertsonak agertzen zaizkigu bere historiarekin, gure bizitzatara, eta orduan, zantzan, como, wow, venga.
emozioak berriz. Etxetik entzuten nahi dana konturatzeko pixka bat gurekin konektatuta gaudenen bizitzarekin konexio hori egitean gauza oso, ez, magikoak azaltzen dira. Ez du esan nahi sufrimendurik ez dagonik, ze badago bizitzan, baina magia hori ere badago. Zuri, Irati? Ba, netzako magia da transmititu alizatia, zuk esan ez bezala sufrimendua do, baina transmititu alizatia realitatean parte hoi, realitatean parte hoi izan zela, eta benetan realitatea transmititzia. Bai alde honak eta bai txarrak, baina benetan nola dakan bere garrantzia, eta nola, bazkinan, ebai, zuk esan ez bezala, bizipen desberdinak edo, modu bat beste bai, lotura bat aldutela izan, o txikia izan arren bai lotura bat aldutela izan. Era bat, bitu orain ez, zuen artean ere? Hoixe, magia irutu zaitu. Hori da, lotura bat dago. Zein da hemen dagoen konexio magia edo lotura? Niretzako bera, oita urte askazu? Hogei, emeretzi. Gaizki informatu. Hogei urte aska, nire gazteagoa dira, baina bai, azkenian konektatu iten dut bere bizitako esperientziarekin zeren guk entzute ditugu egunero. Orduan zaniretzako, wow, baina ikustea zuri oain, hogei urtekin, nola hitz egiten dezun, nola kontatzen dezun, segurtasun horrekin, eskenetzako da una pasa, hogei urte dazkazu, oso gaztea, zea. Bai, Irati oso gaztezea eta oso azkar eman diozu buelta esango genduken, oso azkar jarri dezu alde, oso kontran etorri zaiteken hori ez, orduan kapazitate hori ez. Irakasle beste pertsona batzuentzako. Bai, eta esperientzitik lehen, kanpoan hitz egin dugu ez, eta esan dugu, erakusten dugu esperientziaren bitartez, teoriaren bitartez, nazkatu gea. Liburuk egitan daude, bai. Hori da, intelektualidaderako bakarrik, baino integraziorako eta bizipenerako esperientziak ematen du. Nik jolastxo bat nahi dizuet proposatu, eta entzun dezu opari bezala esan dugula eguzkiari bira berri bat ematea, zer behar dezuen zuek eguzkiaren bira berri honetan, bale? Jongo naiz galderak egiten, da erantzuten, nik ere lagunduko izuz, nik ere erantzungo dut. Eguzkari bira berri honetan, zer behar dezue? Ateak ireki edo zaharrak itxi? Ateak segi irekitzen. Iratizu? Ni berdin. Irekitzen. Nik uste lehenengo garrantzitsua da bakoitzak beriak istia, jo ireki alizateko bestela. Ezin da, bata besteakin egin, eta korrienteak egoten dira bestela. Oida, bai, eta bat etxi berdak gehozuk, eboluzionatu alizateko edo... Irikitzeko. Bai. Bueno, orduan, 23 irikitzea, esango genduken. Bai. Barruraka edo kanporaka, 23? Kanporaka, beti. Iratiztu? Nei etortu zait, irutzete da importantia lehenengo norbera bere buruakin ondo gotia, harreman ona eukitzia, norbera bere burua ondo tratatzia, eta gero ja kanporatu zuzean, zure barrukoi, benetan kanporatu. Bai, niko geta bia oso, nahiz eta hemen kanporaka egon, oso barruraka egon naiz, orain 23 kanporaka egingo dugu. Jende gutxi edo jende askoren alboan? Epokak da ere, bizitzan, momentuak ez, behar duguna batzutan gutxiagorekin, gehiagorekin? Momentu hauetan izango izuke gutxio. Gutxio. Bihar dut ekilibrioa. Osea, gure bizitzan nola asko hazingean, gure proiektutan, jende askokin naho beti, eta gero ekilibrioa bihar dut, nire momentua, bakardade horrekin. Nik benetako jendia, benetako pertsona, hori ikasiet nire haurtzarotiko, nire bizitzan, horri ematen garrantzia. Zure testigantzan esan zen duen, orain esan dezunen hori goratu naiz, esan zen duen, gakoetako bat hori izan zen ez, zaineta zinguratzen gean ere aukeratu beharra daukagula. Importantzi gehiago emateot bi pertsona izatea, baina benetan realak izatea eta benetako pertsonak. 15 izatea hori. 15 egin badia kalitatezkoak oso ondo, etorra dira. Irutu zait, intimotasun hori benetako gutxien artean sortzea da. Eta horri egia esan nik garrantzi handia emate dut. Sortu edo mantendu? Nina ikunuke mantendu, baina nik uste izango dela sortu, zertxo bait. Nahi eta zuk ez nahi, ez? Bai, horretan nabile. Bai, burruka horretan. Irati? Nik uste mantendu zer mantendu behar dela, ez galtzeko, baina geho, hori izan berko ditzakela lagungarria, geho sortzen segitzeko. Eta zuen soinu banda,
rock and rolla edo musika lasaigarria? Bakoitza bere momentua daka. Bai, ni berdin. Igual lasai batzutan ondo etortzea, norbera bere urekin konektatzeko, norbera lasai jakiteko ere beten stop bat iteko. Eta bestatzutan pixka zure burua autoestima hilotzeko ondo etortzea. Rock and roll hori eta kaina pixkat sartu, ez? Bueno, eskerrik asko ontan jolastagatik. Bueno, esan behar nizuen, joan zaitezkete ez, baino bagoaz da. Hiruroaz berriro elkarrekin, Xabierna. Dane, gaur badakizue urte berriak eta hemen dena berritzen ari gara, gauzak modu berrian, dena nobedade da bi batzueken, eta orain arte opari pila bat jaso ditugu, zuen ere gaur guretzat opari handi bat izan da, eta beste horiek gogoratuko ditugu, beste bilduma eder bat ikusi. Adibidez, COVID-ak ikusi dugu, zeitun bakuna bat sortu zuten, ikertu zuten, eta gero eta jende gehiago gaude esklerosiakin, gaina jende gaztea, ni ez naiz horren gaztea, baina igual 18 urtetatik jendea azten da, oso gaztea. Eta nik uste oso garrantzitsua dela ikerketak egiteko. Gure esperantza bakarra da. Ni kirofano horretan sentitu nintzen txerri bat mataderoan sentitzen den bezalaxe uste dut. Ez dut inoiz txerriaren sentimendua bizi izan, baina iruditzen zait alaxe tratatu nindutela. Nian gorputz bat nintzen, nahi zuten egin zuten, inolako baimenik gabe, eta umea atera zidaten, eraman egin zuten, eta beraiek oso lasai gelditu ziren. Eta nolako izan zen erditze ondorengo errekuperazio prozesua? Bueno, fizikoki oso gaizki errekuperatu nintzen. Nik uste dut azalpen eta klase edo moduko horren ondorioz gauza batzuk ez zirela oso ondo egin, eta errekuperazio fisiko oso luzea izan dut, 3 urtez mina auki dut zikatrizean, adibidez. Eta psikologikoki trauma osteko estresa garatu nuen. Ze emate jozuzuk persona hori, ez dakit ni ze emate joten, baina ze emate jaten neri? Ze emate jaten neri, ezin neurtzekoa da. Zu nola sentitzen zara beraiek unkituta? Zorrian. Zorretan. Zan nik emate joten baino asko ez gehiago jasotzen dut. Egia da. Eta guri ere gertatzen zaigu hori hemen, gu ere zorretan sentitzen gara, guri ere asko ematen diguzuelako ona etortzen zareten guztiok. Maitane, gaur eguzkiaren kontzeptua, beste kontzeptu bat ekarri diguzu. Sortu eta sortu ari zara zu ere, zein da zure gaurko gogoeta? Bueno, eguzkiarekin ere bada pixkat gaurkoa, Bueno, lehenengo, hain unkituko naiz, baino eskerrik asko, benetan, arte hontan netzako hau da privilegio bat, mila esker jarraitzen diguzuen guztiei, etorri zeaten guztiei, eta etorriko zeaten guztiei, da bizitako opari bat, hau bai dela oparia, eta bigarren bitamina bezala, mezu bezala, magia erabili dugu maitasuna denok daukagu maitasun edo indarrau gure barruan. Ze gertatzen da? Bizitzaren sufrimenduaren gatik, bestek erakutsi ez digutelako, tapatuta dagulako, askotan uste dugu ez daukagula, baina benetan gizaki orok du indarrau bere barruan. Denok daukagu maitasunaren magia hau, ez maitasun ñoñoa, berriro errepikatu nahi dut hori. Denok daukagu. Askotan, eguzkia, Xabik esan duen bezala, eguzkia da. Askotan laino asko egoten dira zeruan, baina benetan beti laino hoien atzean eguzkia dago. Guregan berdina pasatzen da, askotan laino asko azaltzen dira, baina barnean beti dago eguzki hori. Saiatu ahalik eta gehien gure eguzkiarekin konektatzen eta besteenarekin ere. Hasi badakizue, barruraka eta kanporaka jarraitu vitamina izaten eta ematen. Eskerrik asko. Maitane Ormazabal, eskerrik asko bihotze zuri ere egiten ari zaren lan guztiagatik, eta Irati eta Ainhoa esarka handi bana bioi, eskerrik asko zuen bihotza horrela irekitzeagatik, eta segi lanean, ze bakoitza berean poperari zarete, eta askok eskertuko dute dugu zuek egindako lana. Ondo izan eta urte berri onden hori. Eta guazen orain kalera, kalean Euskal Herri osoan barrena errege magoak batera eta bestera dabiltz, eta errege magoei laguntzeko pajeak ere behar dira, eta guk izaskun moiano bidali dugu. Errege bezbera dugu gaurkoan, eta hau da erakusten dizuegun irudia, gaur goizean Donostiara iritsi dira, eta aur donostiarrak hartu dituzte, beraien gutunak hartzen ari dira, eta ondoren auto elegate batean montatu, eta hiriko auzoak zeharkatuko dituzte. Gu beraiekin izango gara, eta ikusiko duzue, ze esperientzia
ederra bizituko dugu gaur bibazueken. Etorri! Zer duzu atzean, konta iguzu? Aulkia. Aulkiak eta noren aulkiak dira? Erregena. Erregenak, eseriko gara nahi duzu? Bai. Eta gaur gauean etxera datu zenean, zer jarriko diozu, zerbait jarriko diozu? Polborei. Zerbait eskatu diozu? Bai. Bi karta metalizada Pokemon. Wow, baina txintxoa izan zara ekarriko dizute? Zakit. Bueno, eta gaur gauean zure etxetik ere pasatuko dira? Bai. Zerbait jartzen diazu jateko edo? Intxaurrak, gaietak eta esnea. Urtero etortzen zareten, Meltxor, nekatuta? Bueno, pizka bat, Gau luzea duzu, Bai, baimena ematen diazue, esango dizuet, Euskal Herrira oso gustoa etortzen gerala, batez ere hemen altxor garratxetak azotelako, gure ustez, eta da euskera ekitzea, badakigu aurkitu dela pieza handi bat, zorioneku eta euskera idatzita dagoena, eta horrek esan nahi du, eskera, gu bezalako adina daukala. Orain, auzoetatik ibiliko zarete jendearekin, ez da? Ikusiko duzue aurrak eta. Bai, hoi espero deu. Hoi da ilusio handiakin etortzen geha beti. Ni zaharre naiz. Ni gaztegoa naiz, horretik guandik ez dakat bizarra txudia. Eta beste gamerro honek, hortxen nejoa. Hortxen. Txorek traketan xaldia pizza, gasparek traketan xaldi gorri, traketan Baltasar xarrak zaldia. Kaixo, egunon, konta iguzue zuek nortzuk zarete? Gu, errege magoen postaria. Bai, postaria errealak ea. Tekira, zuek ere baduzue lan makala gaurko gunean? Gaur gutunak jaso behar ditu. Zer eskatu dute Donostiako nagusiek? Danak osasuntxu egotea, liburun bate bai eskatu dugu irakurtzeko. Zertara etorri zarete ona? Errege magikoak ikustera. Bai, ikusi dituzue ja? Bai, non ikusi dituzue? Balkoian. Bai, eta kaso egin diozu horrela? Bai. Eta zer eskatu diezu? Ni jertxei bat eta Playmobil zo bat. Bai, baina txintxo portatu zarete? Bai. Zertara etorri zarete? Ikustera Reien Magoak. Eta zer esango diezu, Ondo portatu garela. Txintxo portatu zarete? Bai. Nagusiak ere ondo portatu dira? Bai, noski. Zerbait jartzen diozue, jateko? Bai. Gaietak. Zara horiak ere. Baratu zela, ikusi! Nire erregea da Gaspar. Deituko diogu Gaspar! Txintxo portatu zara? Bueno, batzuetan nire anaiarekin borrakatzen gea, baina... Bihurrikerietan ibiltzen zara? Bai, batzuetan, bakarrik batzuetan. Kaixo, Baltasar, egunon! Egunon, Baltasar! Donostiako erregeak, kotxean, ibiliko dira batera eta bestera, eta ze politia, ze magikoak diren euskaraz ere, ze ondo egiten duten, hain urrundik etorrita, euskara ere mundura zabaltzen ari da. Eta txapelaz hitz egin dezakegu orain, baino txapeldun handi bat dator, baino esan nahi genuen txapela ez diotela erregeek oparitu gaurko gure txapeldunari, majo izerditu eta gero irabazi duelako Erremonteko Binakako txapelketa. Iban Larrañaga, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Iban, idatzi diezuzuk erregei karta? Bai, idatzi diegu, aurtengo urtia, bezala txeguna jutean urrun urtia. Eta ze karriko dizute edo zer eskatuko diezu? Bueno, eskatuko diegu aurtengo bezalako urtia izutia, da, kumplitze joan, gure ametsak. Binakako beste txapel bat ez diezu eskatuko? Edo buruz-buruko finalerako txartela ere, bai, ez da? Eskatzen az eskatutan, eskatuko jo, baina, binakako batekin konformatzea. Bueno, behintzat ekartzen duena ondo hartua izan dadila. Aizu, eta beste galdera bat, orain finala pasadela txapela irabazi eta gero atxeden pixka bat hartzen duzue, rosko pixka bat jateko moduan, erregeo pila probatzeko moduan? Bai, finala eta gero urte zarretan ondo zelebra gendun, oain errege egunien bihar bazkei bakau, eta oain pixka bat ian hogeta bat arte partidu iztakau, eta oain pixka bat lasetxun guga. Haupa, Iban, eskerrik asko etortzegatik, plazer bat izango da zurekin hitz egitea, iragarkiak eta berehala Erremonteko Binakako txapelduna Iban Larrañaga. Arratsaldeon guztioi, Euskal Telebistan arratsaldero bezala, biba zuek,
eta errege magoak opariak banatzeko puntuan daudeguk, aurretik oparitxo bat egingo dizugu, ideia zoragarri bat emango dizugu. Larun batean, opari musikala Biba Oholtzan. Biba Oholtzan, biba gu eta biba zuen! Balarun batean, ETV baten gaueko 10etan Biba Oholtzan, korrontzi, dantzariak, Maialen eta biok ere hortxe sartu eta irten, eta artista gehiago eta gehiago ez galdu, zoragarria izango delako larun batean gaueko 10etan. Eta zoragarria izango da gaurko gure elkarrizketa, txapeldun honi ere Biba eta gorazarre egin beharko diogu, noski, erremonteko binakako txapelketan txapela irabazi berri duelako, benetan kirol ikusgarri honetako txapelduna. Biba Iban Larrañaga. Apa, Iban, arratzaldeon, saludietorri. Ondo. Zorionak, Eskerrik asko. Gustora hartzen dira horrelako txapelak, ez da? Bai, oso. Bai, hortxe benire ondoan. Bai, eta txapela, zeure bigarren txapela, binakako erremonteko txapelketa honetan, oraindik ospakizunetan gaude, ze irabazi berriak zarete. Bai, lehen ostegunean jogo eginean finala, eta oraindik txapel horregin burun getxeetzei galde bat eta bestea, eta osteuna tokoa, ostegunean afai ahar bat eginean, gaurte zahar egunean zelebra benean, da bihar errege eguna jaidek eta bihar beste bazkaitxo batean, zelebratzen zego zego galden. Momentu honak, ez da? Txapelak noski ez dira oparitzen, txapelak irabazi egin behar dira, eta zuek majo lan egin da irabazi zenuten. Txapel hori garrantzitsua izan da zure bizitan, esaten den bezala kostatakoa gustora gozpatzen da? Bai, asko kostatako izan dek, urria erdialdea hasi itxian txapelketa jokatzen, azkenean ia 2000-eteko txapelketa izan dek, txapelketan ligilean lehen lau partio joko itxian, lehen lau partio ditatik bakarra galdu binean, da direkto finala sartzea lortu binean, da gero finala sartu, eta semifinala irazita barrenetxea eta oso fuerte zeto zen, baina gure erregulartasun horrekin, finala iraztia lortu duen, da oso gustu. Eta finala ederra egin da gainera. Pero gure frontoi txiki honetan pilotari gehiago bilduko ditugu, datozela Biba Agus Barandiaran, Biba Aitor Manterola eta Biba Mikel Elizegi. Ederra baina mizke, Pilotaria, artista, txapeldunekin nola egotea. Aitor eta Mikel, zuek erremontean jarri eskero, nor izango litzateke atzelari, nor aurrelari, nola banatuko zen? Nik Aitorri utziko, non nahizu aurrean edo atzean? Atzean bat bera. Bai, atzean, ni aurrean. Aitor, ze hau goizuetakoa da, pilotaz asko daki, Erremontean eta dejadak ere botatzen, ja, botzen. Bai, badu, artista batzuk dejada botatzen joanak, oso zaila, baina... Ni orduan aurrean, artista kaldima daude dejadak ni aurrean. Mikel bizi-bizi aurrean ongi moldatuko da. Agus, zuk zer dakarzu gaur, kalejira nondik nora? Bueno, badakizu, beti musikaren inguruan aritzen gara, eta gaurkoan gainera joango gara Tolosara, gure kalejira ikera, eta musika talde berri oso fin bat entzungo dugu, ikusiko duzue. Agus, besteak beste, larun bat gauean beste zita bat ere badaukagu, ez da? Biba Oholtzan, Biba Korrontzi... Zure bertan ongoza, eta amaikatxu dantzari, publikoa bere hainbat egon zan bertan, eta benetan be, jai politxa ospatu genuen, eta ja behingoz jarriko dabe larun bat honetan. Hori da? Iban, egingo dugu txapel honi buruz zure bikotekidea, zure aurrelaria Beñat Segurola, izan da aurtengoan, txapela etxean daukazue, esan daiteke ondo amaitu duzuela urtea, ezta? Bai, oso ondo. Beñatekin gainea gaztetatik ezautzuten badak, ni asko jarra beha izarra zahalkua, lehen dikan ezautzu ginean, baina remontean hasi ginean, bio gazpeitin hasi ginean, azpeitiko remonte eskolan. Galartan entrenamentu asko egin nuen afizionotan, da gainea 2013ko maiatza 25 alkarrekin debutau genuen, kontra joko genuen, debutien irazi nion. Bata debutau genuen, behakin txapela atatzea, oso txapel berezi. Eta txapelketaren hasieran bikoteak publiko egin zirenean, zuek non ikusten zenuten hasiera horietan zuen burua? Egi izan, lehenengo txapelketa parejak atazi joenean, o guri izan zioenean mintzat,
urritza barrontzeo, baina urritzak eskumuturrian zor txikia puzkozun, da gero pareja danak aldau intzituen, ez? Da, azkenean zerolatanik geunean, da, esan lehike bost parejatatik erdi parean gauden pareja ginela, ba, ez ginean ez aurrelai onena, da ez aurrelai txarrena, da ez ni atzelei onena, da ez atzelei txarrena, da ezagun duke pareja oso irregular bat itiak ekandula, oso kompensau bat itiak ekandula, baina ino nahotan etzen gure pareja horren, ez. Beraz, katedrarak ez zuen espero zuek irabazterik? Ez zat irutzen, hor izen handio baude, guaino izen, ez dakit, belarrera hoto sonatzen izen batzu baude, ba, eskurra batek izen handio eta joku oso hon bat atatzen izan azken ebiletetan, Ansa eta Joanenea oso bigote fuerti izan izenez, Barrenetxea bat ega atzela jaunena da eta ere da pareja bat beti da favorito, da gu ez dut uste inon favorito zea hortan, izen hortan, Eraz horrek meritu handia dauka, ez? Bueno, gu guzti, bai zerola eta bainik gure posibiletan lehenengo egunetikan sinistu gendula eta uste horrek eman gaitula askotan. Norberaren aitea eta gora aitea. Baina askoz ere politiago hori, irabaztera ba ez dena favoritoa edo. Hienentzako ikusten duen presio gutxukin. Hori eta kontua zuek finala urdenetatik hasi zinetela egurra ematen, 3 irabazita bat galdu, ezta? Bai, idek. Hasiera bikaina eman zen niot. Bai, hasieran lehenengo partidu bastante ondo irazen duen, baina biharrengo baina pixet duda batzuk errez irazten eginela buelta eman zuen partidun, da ez dakik gure buru ipsiat, ostra, partidu erditik aurrea oso ondo dominatu egin partidu baten buelta eman zuen, da azkenean horret duda batzuk sortzit jo. Baina, bueno, geho, nik momentu hortan sestu aldatzea erakin duen, lehen ire hilabete asko nemaikin sesto batein ebilen, da azkenean... Aldaketa ona izan zen. Bai, bueno, arriskago izatea, sesto zar batek azkenean pelotek direzio emate eta hobia da, baina belozio gutxi emate dizu. Sesto berri batean justo arrezka. Belozio gehi emate dizu, baina kontrol gutxi izatea, orduan. Ordu asko esigitze joan gauza badat, indit joan bi partido, txapaketatik kanpo bi partido joko eta beste lau bost bat entrenamentu indit sesto horrekin, konfiantza hartzen hasi nintzen, da esan dugu semifinal da finalea, sestua aiozela, bere momentu piko. Horre pelota garrantzitsua izango da, baina norberaren buru ere bai, ez? Horre alako momentu horretan eta... Eguneko lautan marra, esan dugu. Hori atzen da... Hori dira bi pilota importante, burua eta sestokoa, ez da. Guziko dugu nola irabazi zenuten txapel hori? Hemen txe, Beñat Sarasola, eta Segurola, barkatu. Beñat Segurola eta Iban Larrañagak onelaxe irabazi zuten Erremonteko binakako txapelketa. Denak prest. Hasi da 2022ko Erremonteko binakako txapelketako finala sak ez egindu lehen da bizukoa Iban Larrañaga. Larrañagaren sakea. Iurrito egin du biparetarekin Goikoetxeak oso pelota zaila eraman. Goikoetxeak eta begira, ze bote hartu duen. 28 eta 24. Bizirik erten dira eta gertu daukate helburua. Larrañagaren sakea, gaiztotu egingo zaio eta bukatu da. Segurola eta Larrañaga dira 2022ko Erremonte txapeldunak. Partida hasieran Larrañaga handi bat ikusi dugu eta nik uste bigarren zatian bere aurrelariak hartu duela lekukoa eta Segurola gutxi diola partida du. Haze momentuak oiek, ez da? Eta nola entzuten diren audioak, zuen emozio guztia. Azkenean, oindala 2 urte ETV apustu ondio dintzun remonteatik, erremontari sai hortan, da hor, hasi ginean, aurrelarik ematen joek kaskotan mikrofono inkorporota ematen joek, atzelarik GoPro. Ez duen barazurik egiten, aztu egiten zeret. Hasi eran pixka bai, hasi ginean, pentsatzen, baude pixu jarri hona, lehen ez bai... Modernia de hauek, lehen kantxan azkar egintzez bai, oain makalo hilea diok, kasko ege pixka, olgure pixka gehiago daka, azkenean ondo ajustadozko burura, bastante ondo eta hoxe. Ik esan dut, sesto batetik bestea diferentzia utea dogela, eta guzek eritzen du pilotari buruz. Pilotan horrelako diferentzia izaten alda. Bai, Bai, azkenean, ze pixu dakan, ze volumen dakan, ze joskura dakan, azkenean bote gehiago hartzei, bote gutxo hartzei, estraño gehiago, azkenean gu ibiltzegan beloze hortan joskura pixka gehiago baldin baka joskura horrek paetan estraño asko itiko... Hainbesteko diferentzia, ez da sinistei. Eta pisu eskuz baino gehiago ititeko jak? Bai, hortxe egun da 29 gramo, egun da 10 buelta hortan hiltzeko pelotak, eta bai. Azkenean guk eskuz baino pelotak gehiago berri zititxeu, porque
partidun zihar, oain adibidez, berroirako partiduetan 8 pelota lau urdin da, lau gorri elegi dutxean, da azkenean pelota dana ez dira izango, baina bost bat bintzat puskaen goian partidu. Bai, serio? Partidu berean? Bai, partidu berean. Bai, azkenean txapartza dala, oestala, beti... Bai, eta indarra ere gehiago. Eta partidu aurretik autaketak eta egite dituzu. Bai, semifinalean da finalean, bai, beste partidotan intendentia bea saiatzek, aldan pelota oreka hoena jartzeko, danan guztokok, bizitik hasi, eta... Eta hori izaten aldian moskeok edo horrelako gauzak. Bai, asko. Izango dira. Asko. Oain aldeko pelota jarri. Haren alde egin duta bestearen kontra. Sekula ez gure kulpa izten. Azte edo pelotatatik, pelota txarra diala, urruna sestu ez dene guztokua, urruna intendentia pareja txarra jarri. Eta irabazten duzuenean, norbera emeritu, pelotaren. Eta bezala epaiari. Aizu, partidua, ikusi dugun bideoan garbi geratu da, oso estua izan zen. Gainean zen euzkaten, baina diro, ez da? Beti aurretik jantzinetan okerrezpa gaude? Hasi ginean uste 8 eta dutxa zinela irazten, hor saketik egan bastante domine indun, da geho 10 da bat, da geho juine, eta marrero tanto arte hor txexi tanto errenta horrek juine. Baina geho uste, otamauz da otamala uste jarra inela, eta hor eurola iru tanto oso meritu handigo. Puntu batera. Hor ja. Partiaren lehen erdia oso erabakigarria izan zen, zuk hor gainera segulako tanto pila egin zenituen. 24 eta 17 zindoaztenean, zuk 24tik 16 tanto egin zenituen. Bai, atzelei bat egiteko tanto asko, uste, nik ez dela inbeste tanto egin segula partidu baten, orduan, final baten ditia, uste, egun dut nahi tokuztetela, hola egiteko. Eta gero hor pixean ni, baja intxiala ezagundik pixeat, baina hor, segurolak egutzi zian finaletako egunetan arrotzean mutilea dela, eta hor, tanto batzu bat azitxian hor, otamalau ginuazen hortan iru tanto oso erabaki garri. 40 tantutik pila bat egin zituen, ez? Bion artean tanto pila bat. Bai, eta hortxe, otamala hortan, ezagundik faseik erabaki garrena hortan, iru tanto oso ona intzitula, gero azkeneo bizake nik sake direkto initzen tanto, eta oso guztua, bai. Behar bada, Iban, horregatik izendatu dute besteak beste txapelketako pilotaririk onena, Beñat segurola. Nolako pilotaria da, Beñat? Bueno, Beñat dek pilotari bat, konfiantza egin da hondian asko astean pilotari bat, konfiantza egin da hondian tanto asko bukatzen da, oso indarra pilotari dek. Nahiko hierra dek itxura batea, baina pilotari oso beloze handi matezeok, eta ondo da hondian oso pelotari arriskutsua. Dano ez lehen momentu txarrean da hondian pixkat asko bajatzean zeadek, pelotari dek sak errestatzen da pixkat kostatzen da, baina oengo txapelketan egakutzen bezala ondo da hondian, hoxe hor goiko aurrela danak inibiltzeko mogo. Nola irabazi zenuten esan duzu, baina nola ospatu zenuten ez? Hori nola ospatu zen ba? Afaltzea jungutxean geho, petrete dira, eta zahardan mordo bat eginean, eta guztua ebiliz. Bueno, erra. Bikoteak egia esan oso garrantzitsuak izaten dira, begira adibidez Aitor eta Mikel, ze ondo funtzionatzen duen bikote horrek, pilotan ere ongi egingo zenukete, seguro. Aitor, zu pilotan egin duzu inoiz? Inoiz. Ez duzu probatu? Probatu, barda, Bai. Pizkanaka, Ibanekin, klase batzut, zerbait ikasia pizka. Egun baten etorri galarreta lasai, eta presto bat eta pelota bat eta kasko bat, importantia. Bi aldiz ez esan, emango iru, eta ikusiko zuzez zaila. Bi aldiz ez esan, Juan Goza. Begira ze polita, Aitor, egun ematean probatuko dugu. Badakigu, bere bigarren txapela dela, zure bigarren txapela da, lehenbizikoa 2019an, Javi Urrizarekin irabazi zenuen, gogoratuko dugu momentu hori. Zure lehenbiziko txapela. Sartzerik ez du izan Matxinek. Eta 29. azte sakea atera duen. Larrañagaren azken sakea izan da eraman Barrenetxeak. Huts handi egin du eta... Bai, hanka, hodi gaina. Suban jo du. Bai. Eskura etorri zaio Javiri. Eta hortxe bukatu da partida. 2019 urtean Erremonteako Binakako txapeldun, boskarren aldiz Urritza eta lehenbiziko aldiz Iban Larrañaga. Txapeldun izatea gauza ondia da gero, lehenbiziko finala eta
partida handia jokatuta irabazi. Erra, izatea gauza erra, basano Xabier Euskitzen, bino galtzean nola eramaten duk? Bueno. Cuidao. Esango nire galtzei ondo naizela. Beira, hori importante duk, Nik ala esango nire galtzei, atoi beste galdeorko joztu igual. Bai. Esango nire bastante, bueno, partidu ondo joko eta galduzko, bastante guztu duten izena etxea. Partidu egun txarrateko eta galdu eta etxeak gute man naiz. Hori ezaren atxarra, ez da? Etxeko galdetzi ondena. Eta lehenbiziko txapela beti da berezia, Iban? Bai, dudik, urte hortan gaina seigarren atzelei bezala sartu nintzen txapeketan, azken atzelei bezala. Uste gaina txapeketa horta sartzeko prebia bat pasa behar izen dula. Da, urritza bezalako pelote batean jokatzea kriston garantidek, eta horrek, txapel horrek emantzitean kriston konfiantza aurra segitzeko, ne burukin sinisteko, eta horte 3 urtea berrez beste txapel bai edo, eta oso gusto. Bi txapel desberdin, zertan dira desberdinak, bi txapel hauek? Oso desberdinak, urritza egin beste rol bat natxauko nik, urritza bezalako pelote batekin ondo sakau, ondo rebotea, eta pelotea ez galdu, esango nik ezala, nire lana, urritzak bestela kantxa oso hartzeik, mandaman nahi beste txapela eta eskik eta azkenean remonteko figurei handina. Da, oin seguro lehen, beste rol bat, lehen garbi izan bezala, urritza figura zala eta nintzala bere launtzai bezala. Eskuderoa. Seguro lagin, inok ez gautxekoan, figura rol hori. Irabazi duzu, biok momentu onak izan dituzuelako. Hoxe, niko izango nik momentu oso honean harrapa betu lago bi, eta biok gure lana oso ondo indu lago. Bueno, guk Iban Larrañaga hobeto ezagutu nahi dugu, eta zuek ere bai, ez da? Bai, egingo diogu test bat egingo dizugu. Hau izango da, Iban Larrañagaren erremontesta. Epa kontuz, bi aukera bango izkizugu, eta zu bat aukeratu. Bai, guazen, bixi erantzuteko, pilotan bezala. Lehenbizikoa, datorren urteko erremontari txapleketa irabazi, edo zure ametxetako kotxea. Erremontari irabazi. Erremontari irabazi, baina egin du horrelako... Bigarrena, 2023ko binakako txapela, edo 10.000 euro sobre batean, eta haziendari deklaratu beharrik gabe gainera. Txapela. Beti txapela. Oso ondo. Buruz-buruko txapela, edo 10.000 euro sobre batean, eta zure ametxetako kotxea. Buruz-buruko txapela. Bueno. Txapelaren alde. Zakeia, Iban. Kirolari fina dira. Kirolariak normalean txapelaren alde egiten dute, Eskupilotako enpresa batek profesional izateko aukera eskaintzen dizu, Eskupilotako pilotari profesional izateko aukera. Baina erremonteari uko egin beharko zenioke. Bai ala ez? Onartuko zenuke? Ez, oainez. Orain erremontearekin gustora zabiltza. Bai, oso gusto. Zestuarekin gustora zabiltza. Eta erremonteko profesional bilakatzeko aukera izango bazenu, pentsa gehiago ez duzula lanik egin behar, horretatik bizitzeko aukera, baina galarretan ezingo zenuke jokatu. Ostra. Bai ala ez? Onartuko zenuke? Galarretan ez ez igual. Ez? Nio. Hori gaitu erantzuna, Netzako bai, galarretatik kanpoa fronte askotan jokau izan diau, fronte iluzuten da bai, fronte imotzitan da, ez nahi ondo modlatzen. Galarreta irean neurria hartu duzuket. Baina, bueno, profesional aldia zeok. Oidek. Zema profesional, oinegu, supuestamente profesional gaitu, baina eguneroko izan zazpito lan. Oidek, Iban. Beste bi aukera, astelen gauetan ETV baten erremonteko partida ikustera, edo ETV bian konkiz. Erremontari? Erremontari, ez da? Eskerrak esan duen hori. Zukia gaiztoa da, gero. Urrengo txapelketa prestatzeko lagun bat aukeratu behar duzu. Norra aukeratuko zenuke? Agus, Mikel, Aitor, eta nahi balimo duzu ni ere, bai. Bueno, ni Aitor. Aitor, hori probatu beharra dago, A ver. Egunen batean, joango zara galarretara, eta... Lehen esantziak ez duela remonte ezotzen da, aurtengo urtea pasatzeako ezautu gorra zago. Bai, horixe. Ego dugu hori ere, Aitor, oso. Frontoira ikustea bagarri, ez? Hori ba. Zeratik ez dugu orain Happy Bank berri bat egiten. Horixe, egin ezakegu, guk ere bikote bezala. Guk ere bikote bezala gauza asko irabazten ditugu, laguna, jende asko ezagutzen dugu. Gaur zertaz hitz egingo dugu, Aitor. Helburuak, urte hasieran beti helburu batzuk izaten ditugu edo jartzen ditugu. Zuek, Xabier, zer helburua jarri da? Hire buruari, aurtengoa, 2023ari. Denbora, esaten du nik. Denbora behar du. Denbora. Denbora atera inguruko egin egoteko eta... Ez da txarra. Iban, hire helburua. Helburua, jokatzen zuen txapeketan aldala txapela eta
apirilian sekula aukizteten zea iraziko jat, familien zaigatxo dugu, apirilian alaba txiki jai. Olako titulo egizteu, kalarna iraziko eta... Ni falta dut, Agus, a ber, ire helburua. Ez dakit, berdin antzian segi, eta ez dakit, bixi ondo, bixi. Ongi bizitza, hori xe da ba. Aitor eta biok hori xe galdetu dugu kalean. Betetzen alditugu urte hasierako helburu horiek. Cuidao, ez da erraxa, ea jendek zezarten. Bueno, Aitor, 2023 urte hasi da. Zer buz pasa dituzu gabona? Ondo miketazu? Osongi pasadu, osongi. Baina, karo, urte hasi da, tanik, nire buruari helburu batzuk jarri dizkiot. Bat behintzat, kirola pixka bat egin nahi dut. Zuk zer egin nahi duzu? Nire zaiointxo izatea. Hori helburu oso polita da. Baina batzutan koste egiten zaigu gauza hauek lortzea, cuidao. Mikel. Musika egiten mundua ikusi nahi dut. Oso ona. Ez dugu edaten, ez dugu erretzen. Kirola egiten dugu, a ber, ze helburu jarri behar dugu. Mira, me mantengo en tipo. Estás como un tren! Tengo helburua, egia esan, nire burua gehiago maitatzea da. Transplante giltzurrun bat eukitzea asmoa izatea. Eta beste urtetan izan duzu beste helburuaren bat edo? Inglesa ikastea. Inglesa ikastea, oso ongi. Happy Bank. Happy Bank, oso ongi. Erretzen utzi nun. Oso ona. Eta besteren bat ez duzuna lortu? Bai, nobian bat, ola. Ai, nobian bat, hori askotan gertatzen da. Eta ez zenun lortu, eta hori zuretzako frakaso bat izan zen? No, pixka bai, baina ez. Helburuek beti espektatibak, ez? Edo sortu dituzte, eta espektatibak betetzen ez direnean zapuztu egiten gara. Orduan, hobe bizitzari eustea, ez da? Zeitu jendia espertzen da. Azten da, 15 egun iraguten du. Dieta eta nada. Nada. Zigarro hau zita, nada. Berak uste du baietz importantea dela, bai zergatik? Hoxe, ez dakit ilusio bat ukitzia hona dala. Hori arrazoia. Urtarrilan bat batean, danok helburu pila bat ditugu, da normalki ez ditugu danak betetzen. Zergatikan, enfokatzen garelako gauza batzuetan, imposibleak direnak oso zailak ditugunak betetzeko. Orduan, helburuak beti izan behar ditugu gure bizitza osoan zehar. Da pixkanaka, betetzen jun. Berdin da urtarrila, otsaila o abuztua izan. Aitor, Ainhoa da coach bat. Coach bat zer da, zer lan egiten du? Guk egiten duguna da pertsonei eta enpresei bere helburuak lortzen lagundu. Askotan jendeak helburuak jaten ditu. Zeratik urte hasieran? Urte hasieran, pentsatzen dut, ere askotan irailean izaten da. Etapa bat izten degulako eta azkenean buruak lortzen edo lantzen ditugu gu hobeto sentitzeko. Zer da hobeto, helburu handia jatzea o txikia jatzea? Helburuak, naiz eta helburu handi bat eduki, helburu txikitan sailkatzen dugu. Orduan, horrela, lehenengo helburua lortzen dugunean, horrek motibatzen gaitu urrengoan jarraitzeko. Oso importantea da ere, nola definitzen dugu helburua. Ondo definituta erresago lortuko dugu. Eta definizio hori positiboan izan behar du. Adibidez, nahi baldin badegu ohitura txar bat kendu, tabako hautzi. Adibidez, ezin dugu esan ez dut erre nahi, zego egongo naiz denbora guztia pentsatzen erretzen. Orduan, pentsatu behar dugu, nahi dut bizitza, kalitatezko bizitza eduki. Hori oso nada. Eta hortarako zein behar dut. Aizut, ez badugu helburu hori lortzen frakaso bat alda pertsonantzat. Inoiz ez da frakasoa. Guazen hitzorik entzea. Zebeintzat gauza bat ikasi dugu. Nola ez lortu helburu hori. Eta zuen helburuak zein izango da? Zoriontxo izatea. Guazen pixka bat gehiago definitzea. Begira. Dantzako aktuazioak gehiago egitzea. Jazta? Jazta? Ziur lortzen dezula. Niri gustatuko litzaidake denbora gehiago izatea kirola egiteko. Zenba denbora behar dezu astero adibidez. Gutxinez ordu bat beharko nuke. Astean ordu bat errezea da, ez da gauza zaila, ez? Saiatuko naiz. Ez, saiatu hitza, ez erabili. Ara, zer erabili behar dut? Egingo dut. Berriz esango dut. Egingo dut, Ainhoa. Hori da. Haizu helburuak lortu behar ditugu. Bai, oso motivatuta etorri naiz. Oso motivatuta. Bai. Eta gainera Ainhoak esan duena oso ongi dago. Bai, helburu txikiak bete behar dira, lehendabiziko gero helburu handi hori lortzeko. Bai, saiatuko naiz behintzat egiten. Saiatu ez, egin. Egia da, saiatu ez, egin behar da. Zuk ere bai, Aitor, Bai. Venga, biok egingo dugu? Bai. Venga, brother, osoki, biek egingo dugu.
Ondo. Eta etxean da zaudeten guztiok ere pentsatu helbururen bat, gaur urtarriak bosta da, ezta? Denbora da kazue, pentsatu, urtean azkar, zer buruak eta egiten dituzten. Zaila da batzutan lortzea, Baina esan du, betetzen ezpada lasei hartzeko. Bai, ez dela frakaso bat, lasei hartu behar da. Hori kasiko dugu. Eskerrik asko Aitor eta Mikel, oso bideo politiak gaurko ere. Aizu, Iban, gure datuen arabera, zuen mailan, erremontista mailan, 23 erremontista zaudete? Bai. Ongi moldatzen zarete zuen artean? Bai, esango nuke gure enpresan aldagelatan oso ambiente politia dola, danok alkarren launa gea, frontotik aparte ere juntaizo batzuk bizitzeu, eta oso ondo moldatzea. Baina, pikeren bat ere egon mola. Bai, pikeren bat. Korrektu ez esan. Konprobatuko dugu esan duena egia dela. Ia bota. Endika barren etxea eta Imanolan Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai, egin. Bueno, zer diozue? Egia da, ongi moldatzen zaretela denok? Bai, ez, bueno, hemen deneti da, zuk esan bezala 23 gea, eta egunero aurpegi berdina ikusten, bai gauz honak eta bai txarrak aragotitea, ez, baina generalian nik uste oso rol honak haula, igual, guen dela 3 urte bi enpresa sortu zian, nik uste gure hemen gehatu inanak, hemen gehatu nahi genulako izan zela, eta gehoztik nik uste oso giro neuki deula. Beraz, Iban, Endika eta Imanol zer dira? Zure lagunak ala aurkariak? Endika pixat aurkaria. Zagon duke, justu azkenean bio gatzelei dira eta partio asko jogotzi jau elkarren kontra eta aurkaria ondine da. Hansa, parejare asko joko dugu, kantxatetik kanpoa ere asko erlazioa ondidak gau, eta hansa launtza eta gatintzat. Endika, nola egiten duzue frontoian alako aurkari finak izan, eta gero hortik kanpora lagun onak izateko? Bueno, urtiekin ikastea, ez, dana bezala, baina egia esan Iban bezalako mutilekin errexe izatea, oso errexe izatea. Esan duen bezala, azkenian laguna noski badala, baina, bueno, kantxa barroa sartze ganean batzutan nik ere Imanolekin jokatu behar dut, eta batzutan kontra, ez? Baina Ibanekin kasu hontan beti kontra jokatu behar dut, ez? Orduan, bueno, kantxara sartze ganean ez gera horren lagunak, baina kantxatik kanpora noski baietz. Iban, zuk txapela irabazi eta zure ospakizunetan okerrezpa gaude Imanol bera ere izan zen? Bai, etorregoan bai, Imanol afaltza egin da, gaina bertso ehar bat kantauzi guan, da, olago detaiek itxitxun mutila ezingo jo, bintzat, launtasunetik bialdu, zene laun onaek eta beti demostra izan zer bai. Imanol, Julen Loitegi eta Ander Goikoetxea ere zure kuadrilakoak dira, ezta? Kuadrilan ere aurkariak, hau nola da, nola eramaten da hau? Bai, bueno, azkenian herri txiki batian remontista asko eta geha, eta bai, hauekin oso harreman honakat. Azkenekuan Ander Goikoetxeak irabazi zian, da harra jotze harrak agontatu izan ditut, baindik mobilian bazkat, atxu gabeko audillo batzuk, baina bai, oso giro hona do, Ibanek esan du bezala behakin kriston amista dira, eta mutila gozaba da gaur konprobatuko zuen bezala. Endika, zu zara beteranoena okerrezpalin gaude, eta 32 urte besterik ez dituzu. Asko gaztetu da erremontisten bataz besteko adina? Bai, ikaragarri. Leheno komentatu duten bezala, nik ja 12 urte profesional mailan, debutatu nunean gehiago ere bagina momentu hortan kuadroan, eta egia da oain dagoen girua ez da hola, ez dakit dana baita gaztetasunetik datorren edo ez, baina nik debutatu nunean pelotarik gehienak 30 urtetik gorakoak zian, eta batez ere lehen mailako jokalari ia guztiak 35 urtetik aurrerakoak. Suerte honez, nik uste dut oantxe erremonteako kuadroak oso osasuntxu dagoela, ez? Zeba gazte guzti hauek danak nire azpiti datozti, eta ni 32 urtekin veteranoa izanik, pentsatu. Hala ere, esan beharra dakat, Javier Urriza dakaula, ni baino 2 urte gehiago edo 3 markizki profesional mailan, baino ja 40 urte dauzka, ustet 41 bete ditula, oraintxe bertan, beraz, oraindikan zati ehar bat ateatzen dira. Beraz, zuetzara zaharrena, oraindik, ezta?
esan dezagun. Aizue, final horretako zarrena bai, baina kuadroko zarrena ez egila da, ja veteraniak ere mateula denbora asko da markizunean hemen, jendiai galdetze bai eta bertzen bat urte azkaten, askok esan gautela 32 baino gehiago denbora asko da markitelako kantxa barruan, baina oaindikan ez nautela jubilatu. Eta galdera potolo bat, biontzako, Imanol zurekin hasiko gara, nolakoa da Iban pilotari bezala eta pertsona bezala? Pertsona bezala katxondo hutsa, nik esate jot, batzutan saiatzen naiz behi harra jotzen, baina beti irabazite jala eta hortan kontrikitia ez dakatela. Eta kantxan kontra gehiago egite jot eta horro beto moldatzen naiz. Eta pelotari bezala nik uste atxibidet lehen zuen konversazioa eta Urrizakin 2019 txapeloia eta zunetik bizitzak gizondu itezean bezala hemen pelotari intzala, ez? Kiston aldaketa intzun. Sinistu intzun gaizala txapelduna izateko eta hor goion ibiltzeko eta bairitzeit gaur egun atzetik indikatagio beha egon gala bigarren atzela joguena, bai sakian errebotian atzeko joku nabila, orduan oso atzelari kompletua eta pertsona zora herria. Endika, zer diozuzuk? Antzekoa, oso antzekoa egile esan. Lehenengo nola baite jokalari bezala analizatuta, ikusi da nire ustez adibidez finalean, segurolak eramantzun pelotari honenaren saria esan dezagun, baina netzako barrun bizitu nun bezala, netzako Larrañaga izan duzan egun hortan, kantxan aurkitu nun obstakuloik handina, zalantzai gabe, askotan aurrelariei gehiago luzitzen die, beti tanto jokatzutenak eta gaiek izaten dialako, baina nik uste pelota zailak eta, eman zitxula eta mina handia intzula bere jokuakin. Guztiz ados nago Imanolekin baita 2019ko txapel hortan ikusten dela Ibanengan aldaketa bat, eta esango genuke azkeneko 2 urtetan atzelariekin kontuan eukita behintzat bera dela mailan gehien hilo dana. Eta gaina debutatu zunetikan honea izugarrizko aldea dago, beak ere badaki. Zenbat kostatzen zitzaion goiko posturatikan pelota muitzia, eta kasu hontan, final hontan ikusi zaio, ez, doa idazkan. Eta horretaz gain, kantxa barruan, kantxatik kanpora aldageletan, beti humoretsu dagoen pertsona bat, alai, beti, oso langilea, eta beti mezu positiboak esaten nahi dana edo zabaltzen nahi dana, ez? Eta nik uste olako jendean gana gustora gerturatzen dela inor, ez? Eta esan dakoa, kantxa barrun oso ona, baina kanpun are hobea. Iban, txoritxo batek esan digu parrandatxo batzuk ere egiten dituzuela. Kirolonek uzten du, tarteka, horla, arnaz pixka bat hartzen? Jaietan ez jokatzen, zapatuta joko, eta gero gaua libre itzute dugu, eta tartean behin iretzu dugu, juergatxo batzuk. Behar da gainera, behar da. Berdi. Baina bizitza honek behar da horretako. Zartzen nahi etu ja. Horretarako gustoko lagunak ere importantak izaten dira, gaurko bi hauek bezala. Endikata Imanol, benetan eskerrik asko, sorpresa hau ematen laguntzeagatik, Ibani, behonda izuela, urte berri hon, eta ea opari asko jasotzen dituzuen gaur gauean, Ezarkada bat? Berdin. Bueno, kalejiratxo bat egingo dugu. Galarretatik miramoera bidean, nora eramaten gaituzu. Bai. Gaur gainera, kalejira berezi egin behar dugu. Zeatik, Gabonetan eta dakizue gure zirkuti Tolosatik egin dituztela horrelako programa bereziak. Guk ere berezi egingo dugu eta gure zirkura joango gara Tolosara bertatik gure kalejira egiteko. Bertan daukagu zain, horrelako talde, ez dakit ni oso gustoko egiten zaiten zutea beraien musika. Amaterra daukate izena. Talde berria da, halan musika sentibera egiten dute, barrur arte heltzen dena, eta ni beraiekin egin nuen hitzordua Tolosan beraiek ezagutzeko, eta nik uste dut honena izango dela, beraiek gonbidatzea, Tolosara joatea, eta ia zer daukaten kontatzeko. Aupa Tolosa, aupa kalejira! Aupa Tolosa!
Tolosara etorrikia, Amaterra taldea nahi nuen nik ezagutu gaurkoan. Bueno, berak dauke hitzoku alamoduko bat, gure ama, gure denodugulako ama bat, eta terra, lurra. Amaterra, malurra, hortikan izoko polit bat. Talde bezala ezakit, baina bueno, lehenengo idea bezala hartu dezakegu, montatu nuen hemen Tolosako arte elkartea badugu eta kontzertutxo bat montatu nuen lagunekin. Eta hasi nintzen pixka pentsatzen, ni bakarrik norekin joko duet ezakiz eta, bueno, Inakiri komentatu nion, ezagutu gabe. Bai ezkomaziten, bai telemaitan ezagutzen nuelako, beste lagun musikari batzuk ere izan zian bertan, eta kurioso izan zen, montatu nuen kontzertu hori, baina beraiek edo gu ez ginen ezagutzen, eta batera ez genuen joan inoiz. Nik esan nien, kanta hauek izango dira, gutxora beraz, zure leku hartu zazu, jozazu naizuna, eta... Baina ensaio emate egingo zerute. Bakoitza elkartu ginen Xabirekin, beak abestiak erakutsi zizkigun, eta orduan abesti horiek bakoitzak ikasi zituen, eta gero kontzertu horretan Maitan, eni eta bea, zuzenean kontzertua jo genuen. Eta aurkeztu pixkatia, bakoitzak ze jotzen du? Inakik. Nik perkusioa jotzen dut. Gitarra klasikoa. Ahotsa eta teklatua. Eta ni saiatzen naiz gitarra jotzen. Eta nola definituko zenuke Amaterran musika? Nik esango nuke musika lasaia dela. Bakoitza bere mundun sartzeko musika, ez? Ez dakit zehatako den entzulen sentimendutik, baina irikita dago, baina bai lasaia, ez dakit pop antzekoa deitu dezakegun, baina... Eta zenolako gaiak eta jorratzen dituzue Amaterran? Gehien bat lurrari edo adibidez daukago besti bat Ama izenekoa, ama guztia eskenia. Eta diskarik izango da, kalean, ez? Baten bat okiko zue? Kazolagarri bat daukagu. Bueno. Izenekoa. Grabatu genuen iaz, Josu Orbitiren estudioan, Iruñean, eta urte bukeran egin nuen aurkezpena hemen Tolosan. Bueno, Maitan, eta diskoak zenolako harrera edo izan du? Oso, bueno, gure ingurukoek esan digute asko gustatu zaiela, eta orokorrean oso pozik. Eta jendea jakiteko, hemendik aurrera Amaterra taldea nondik biliko da? Zein da hurrengo kontzertua? Aukera paregabea, urtarri hontan, 21, non eta Gurizikoko karpan. Arratsaldeko 7:00. Tolosan bertan. Eta ibilbide honetan izango da momentu bereziren bat, zuontzako berezia dena, edo gogoratzen duzuela lan kariño handiekin edo? Netzako oso berezia, esan bezala lehenengo aurkezpen hori Tolosan, topiken egin genuen gu, argi geneukan Tolosan izan bartzeula, Tolosan eratua izan zelako, edo Tolosan bizi garelako, eta topik bezalako areto polit bat zeolako. Zer pasazan, iaz, gizu, pandemia, positiboa, COVID-a, restrikzio, kontzertu eman da geho, ikusten harrera ikusi eta geho, bakizu, ustu itekin zea, eta esan dizu, ostras, merezi izan du pena. Zeuden zailtasunak ikusi eta jendea etorri izan, eta... Eskerrik asko, placer bat hemen egotea, gure zirku ezagutzea, zuen musika ezagutzea, eta nahi duzuen arte. Zuaitz eta Pagadi programa berezia egin zutela bertatik gure zirkuti, guk ere kale jira berezia egin du bertatik, erregetako kale jira berezia, nola ez. Eta gainera asko hitz egin dugu nolakoa den taldea, eta bla, baina egin behar dena hemen da entzun. Ikusi hemen, Amaterra, bereien lehen da biziko diskoa, baina nolakoa bestia ditu barruan? Ontxe, entzun gai.
Amaterra, ama lurra, lurrari abesten diote gure gaurko talde berria. Benetan bikainak, eskerrik asko zuen musika erakustearren eta bide luzea egin. Haupa zuek. Oso musika edera, Agus. Gustu handiko... Terraza baten egoteko zaila benetan asko gustatu zait. Proposamen politia, eskerrik asko. Aizu, Iban, lehen Galarreta ipatu dizugu eta begiak piztu bezala gintzaizkizu, zuretzat antzeman da Galarreta oso leku berezia dela, ez da? Zergatik da hain berezia Galarreta? Ez da egiten nik, azkenengo urtetan pasaituten atxalde eharrenak Galarretan pasaitxeat, ordu asko pasaitxu Galarretan, netzago Euskal Herrein daun frontoiri ondunak, eta remontista batzauk hau olako romantizismo bat Galarretakiko. Frontoi perfektua, lako remontian jokatzeko beste frontoi askotan jokau izen dio, bai frontoi motxetan, bai azpeiti izarraitzen, Iruñako Euskalen, baina Galarreta bezalako frontoirik pelotain zuzen etortzean frontoirik nik ez diat zapaldu bendik. Jendea ere, finalean, 1.200 lagun sartzen omen dira eta frontoia beteta zegoen. Bai, finalean oso aminte politizatxon, oso eharrak. Gero, Galarretan beti egon ditzen dek artekarekin da oso aminte politia egon ditzen dek, frontoia ematez edo xarma hori netzako artekari asunto horrek, beti izan dek Galarreta apustu munduko frontoi bat eta, nola esplikau, Galarreta izan den netzako, peloto katedrala, oso frontoi eharra, jendia jute gore aparkamentu eharra, bi taberna, jendia jute gaitze egipego frontoia. Baina, adibidez, eskupelotan jokatzeko adibidez ez da hain frontoi ona? Ze zaugarri ditu hain ona izateko erremonterako? Eta ez eskupelotarako? Sekreture, emate zengo? Eskupelotako frontoitik erremontea ustea taldatzea, frontizan altura, zeman metro bat, más o menos altu dek, kantxare metroa zabalo, Neurri kontua da. Bai, eta gero, kuadro Galarreta gamalau kuadro duzke, baina kuadro bagoitza eskupelotako frontoia ino luzeo dek. Galarreta ustea dela 54 metro pasatxo, eskupelotako frontoi estandara 36 metro uste izitela. Eta gero paretetan eta aldea dago? Batzuetan ateatzen da gehiago pilota da beste batzuetan? Galarreta eta Izarraitz remonteako indago zairuk, Izarraitz azpeitiko frontoia, eta etzeok sei ikusikan Galarretan jokau, Izarraitzen jokau. Baita ikusteko pelotan zaharatan bagarrik antzematek, ikizan de pelotan zarata gustatzen dela, Galarretan haitzean zarata haitu beste frontoi baten haitzean zarata remontian oso diferentia. Horregongo dira... Bai, ditzea, ingeniero arkitektomatik alde horko zeu, baina oso ondo. Energiak eta ere, bai, ez? Aurrelai horiek esateie frontoi ontan, bipare eta bota eskeo oso ondo hortetzen dela. Ez omen zaudek frontiza eta eskerpare eta perpendikular pixak grado batzu birikita dola, bipa eta oso ondo hortetzen duen, da beste frontoi batzutan ez dela hortetzen. Lehen esan duen bezala bete haitxeki guri ez ezik beste dana, eta kasu honetan frontoian da. Iban, erremonteko partida bat ikusi nahi badugu, erremonteaz gozatu nahi badugu, noiz joan behar dugu Galarretara? Pandemia arte, ostegun da zapaturo festivala edo joan Galarretan, baina oain pandemia eta gero enpresak beste era atea planteaudik asuntua, eta iti kalendario bat urte osuan, txapelketako partidu daudenean irigitzeik, eta gero beste agostun adibidez ostegun da zapaturo segitzeik irigitzen, baina kasu honetan doain hilean otabate arte itxita zeok, hilean otabatean, urtarrian otabatean hasiko txapelketa, udaran, mano-mano, izentzian unenakin, masters tipoko bat. Buruz-buruko bat jokatzeko. Oidek. Hartuko duzu parte, noski? Ez. Ni banakakuan, ez nagondo moldau izen sekula, eta lehen urtean gaina udaran eskondi nintxean, da biagian porei hili nintxean, da ez nean partizipau. Beste buruz-buruko bat egintzen nuen zu, ezta? Oso ondo, Iban Larrañaga plazera handi bat izan da zu hemen izatea, zorionak, txapela horregatik, gozatu, txapela orain egun hau ospatzeko egun onak dira. Eta gero berriz ere frontoira topera. Ondo izan, urte berri hon. Eskerrik asko. Irukote eskerrik asko, Agus, Mikel, Aitor. Eta Aitor, bakizue, Galarretan erremontean. Ean duiz egiten dugun zita hori. Venga, eharra. Eta Aritz, hementxe urteko lehenbiziko saioa aurrez aurre. Aritz, ondo? Urte berri hon, Urte berri hon, ongi etorri. Ondo, Aritz. Ondo, ezta?
Ondo hasi duzu urtea? Ongi hasi gara. Bai. Gainera hasita berehala hemen, badakizu. Bai, ez da? Etxaldetik Miramonera, bide polita, eta urteko lehen programak direla, eta lehen platoa, beraz, irrikitan ikusteko ea urte honek zer opa digun. Orain pilotaz ari ginen, zu ere pilotan ibilitakoa zara, edo probatu duzu zerbait ni jolastu izan dut, ez maila, esan edut, kirol maila, herrian beti, asko jolastu izan dut, txikitan bai jolasten nuen. Ez afizio ondia. Nio remontea eta hola zazkiarekin edo. Trastearekin ez? Trastearekin sekula ez. Oso ondo. Trasteren bat erabiliko zenuen gaur eguneko irudiak guri ekartzeko? Bueno, traste bat erakutsi baino trasteak garbitzen den toki bat. Erakutsiko dizuet, txokoak ezagutzen ari gara, eta hoietako bat da gaztatokian, gaztandegian daukagun garbiketa gunea. Gaztandegi guztiek daukate trasteak eta garbitzeko txoko bat, garbigune bat, hau ezinbestekoa da, eta bertan pentsa, zimitza garbitzen ditugu, trapuak, badakizue zimitza horietan trapu bat jartzen dela gaztak sartzeko, trapu horiek ere etengabe garbitu beharra daude, hau da erabiliala garbitu egiten dira, gure arropak ere garbitu egiten dira, eta horretarako traste txoko, trasteak garbitzeko txokoa daukagu. Eta ikusten duzu, irudi aurrean, hau dela beste txokotxo bat, hor bertan, gazta egiten den lekuan bertan dago. Eta ze garrantzitsua diren leku horiek, gauza bakoitzak bere lekua behar duelako, ez da, langileak lana ondo egiteko lekua behar du, eta garbiketa eta higienea, eta zuk askotan komentatu dituzun gauza horiek, ez da? Bai, azken finean gainera, hau betekizun ezinbesteko bat da. Horren inguruan jarraipen bat egiten da, eta hartzai guztiok, elikadurak sortzen ditugun profesional guztiok badauzkagu arau batzuk, osasun arau batzuk, hain zuzen ere gure produktua modu egokienean egiten dela ziurtatzeko, eta hortaz gure etxaldeetan dauzkagun gaztandegia edo eraldaketzeko gune horiek legedi hori bete behar dute, eta guk ere nolabait ere erabilera hori bete behar dugu, horretarako gainera ikasi egin beharra dago, ikastaro batzuk egiten dira, gainera birziklatu egin behar ditugu ikastaro horiek etengabe. Eta ze txukun ari zen hor zure lankidea? Ez, hori etzen ere lankidea. Zinen, iruditu zait, pantaiak hor disimuloan. Zaitu ezagutu. Hor trapuak eta trapuei zertarako erabiltzen dituzu, Hoie dira zimitzetan sartzen dituguna, moldeetan sartzen ditugunak, Idiazabal gazta egiten dugunean, hain zuzen ere, tanketik, gaztak prestatu ditugunean, lehenbiziko demagun lauki izatetik, borobil izatera pasatu behar direnean, zimitz horietara sartzen ditugu, eta hor trapu batzuekin jartzen dugu. Trapu horiek laguntzen dute gatzura behar bezala ateratzen modu homogeneo batean. Eta gero laguntzen dute baita ere moldeetan gaztanbera hori itxasez dadin. Orduan, baliatzen dira, baina beti garbitu behar dira erabili ondoren. Sare funtzio bat betetzen dute, ezta? Beno, Aritz, urte berria gure lehenbiziko aurrez aurreko saioa daukagu, zeri buruz hitz egin nahi duzu hau? Urte berria, badakizu guk esaten dugula, ur goiena, ur barrena, urraren garantzia, goietako ura, zeruan dagoen ura, eta gure zoru azpian gordetzen dena, ur barrena, ura ze garrantzitsua den, eta horrekin zerikusia daukan zerbait eta hitz egingo dut. Herrigorak egindako aurtengo pasaden urteko kanpainan, badakizuet diru bilketa bat egin zela, eta diru bilketa horren berri hemen eman genuen, eta esan zuten, egitasmo berezi batzuetara bideratuko zutela diru hori, duela 3 aste egin gabe, prentsaurreko bat eman zuten Iruñean, hain zuzen ere diru horrekin zer egingo zuten, eta hori da gaur azalduko dugun gaia. Iruñean azaldu ziren, prentsaren aurrean, eta ez bakarrik herrigora, baizik eta herrigorarekin batera proiektu hauen inguruan azalpenak eman dituzten entitate ezberdinak. Ze entitate ezberdinen bitartez eginda proiektu hauen aurrera ateratzea. 85.000 euro atera ziren, eta 85.000 euro horiek zertara joango diren bideratuta, izenburuak esan zuen bezala, prentsaurreko honen izenburuak esan zuen bezala, lurra, sua, ura herria, Hau da, sutei aurre egiteko egitasmoak izango dira, hain zuzen ere, Uxue, San Martin, Unts bezalako herriek pairatu zuten sute latzgarri hoiei aurre egiteko egitasmoak aurkeztu zizkigute. Bistan da urte oso gogorra izan dela lehorteari dagokionez eta sutei dagokionez, eta horrek kontzientziak edo eragindu zerbait, ez da, kezka handia eragindu besteak beste sektorean. Eta sute hauek eragin duten ondorioetaz aritu dira, herriguneak babesgabe topatu dira,
hau da, etxeetara iristen da sua, gainera landa eremu hori modu kontrol gabeko batean erre eginda, ez daudelako suebaki nahikoak, eta gainera bertako abeltzaintza historikoa desagertuta dagoenaren ondorioz, sortutako natur ingurune hori oso zaurgarria da suaren aurrean, ez? Orduan, erabaki zutena zen nolabaiteko batzorde bateratzea, bertako zonaldeko basozainekin, adibidez, sindikatuko idazkari nagusiak ere parte hartu du, produktu ekologikoen kontseiluak ere bertan parte hartu du, bertako ekoizleak, herrigorako partaideek, suhiltzaileek ere parte hartu dute, batzorde horretan erabaki zuten irizpide batzuk jartzea, zen horabidetan joan beharko liratekeen laguntza horiek, beraz, batzorde hori elkartu zen, eta erabaki zuten nolabaiteko bi hildotara bideratua joan behartzela diru hori, ez? Eta zeintzuk dira bi hildo horiek? Suebakiak egitearen garrantzia, bai? Eta bestetik abeltzaintzak eta nekazaritzak daukan garrantzia paisai hoien eta suebaki hoien kontrolerako. Alegia, batetik mahatxondoak egongo lirateke eta hauek daukaten garrantzia suebaki bezala baita ere, eta bestetik abeltzaintza estensiboa. Bertako abeltzain batek gainera azaldu zuen nola bideratuko diren dirulaguntza batzuk, hain zuzen ere bertan dauden abeltzainek suhiltzaile lana egin ahal izateko, eta bestetik nola bilatzen den baita ere horrelako proiektuak sor daitezen. Eta horretarako ere lotura egin dute formakuntza profesionaleko alorrarekin ikusteko bertan nekazal munduan sartzen diren gazte horiek ea horrelako proiektuak sor ditzaketen bertan beraien proiektuak burutzeko. Oso hitz politia aipatu duzu suebaki, ez da? Suebakiak alegia sua ebakitzeko bideak, ez da? Bai, eta suebakiak beti eduki ditugu ingurunean, beti zaindu izan dira, baina zaindu izan dira nekazaritza bitartez, abeltzaintza bitartez, ez? Gertatzen dena da, bizimodu hori galtzen joan den neurrian, suebaki horiek ere galtzen joan dira. San beharra dago ere konexioetan arreta jarri zutela. Alegia herri hauetara, Uxue eta Unseko San Martinera dijoazen bideak, momentu batean itxi ziren zuteen ondorioz eta ikusi zen mendi magala zeharkatzeko eta herria konektatzeko ere bideak beharko zituztela, eta horretara ere bideratuak izango dira laguntza hauek, eta baita ere inguruan daukaten paisai eta ingurune natural hori balioan jartzeko bideak izan daitezen. Alegia, bai aisialdiarentzako eta baita bisitarientzako bide egokiak izan daitezen. Bai oinezkoentzako eta bai ibilgailuekin ibiltzeko, ez. Orduan, hauek zehazteko esan beharra dago herrigorak egin duena lortu den lana, oroitu zaitezte azkien bitartez egiten den kanpainarekin lortu den diru hori jarri, baino azkenean erabaki hauek ez ditu herrigorak hartu, eta hau azpimarratu behar da, baizik eta batzorde berezi batek. Eta egia da ere, sute hauei etzaiela begiratzen modu kojuntural batean. Hau da, beraiek esaten dute, izan dadila hau, sekula historian Nafarroan gertatu den suterik handiena. Horrek ze esan nahi du, ez da dila, hau baino sute, haundien. Dila horik izan. Izan. Horretarako prestatu egin behar gara, eta gero alperrik da, ez da, esatea, ez da, bagenekin etorriko zela, eta beste. Aritz, erretako gune horietan, lur horietan izan zara aspaldian? Bakizu nola dauden, ze egoeratan dauden? Ni ez naiz izan, baino kuadrillako lagunak ditut, bertakoak, adibidez obanoskoak, eta duela gutxi, beraiekin egoteko aukera izan nuen, eta galderekin nien, zer da gelditzen dena, sute baten ondoren gelditzen dena, errautsa da. Dena hilda gelditzen da. Eta gero arrisku bat dator horren ondorioz. Badakizue, lurrari eusten diona landareria dela. Landareria erretzen denean, lur hori biluxik gelditzen da, eta ura segunda nola etortzen den, lur aberats hori galdu egiteko edo galtzeko arriskua eukitzen dugu, ez? Beraz, paisaia egia esan, nahiko latz dago, ez? Ze gertatzen da? Herrigorak planteatzen duen bezala, errautxetatik ere ingo dela udaberri berria, ez? Eta udaberri horri begira, proiektu hauek daukaten garrantzia azpimarratu behar da. Landareria berreskuratzeko proiektuak dira, landareria horrek ingurune edo paisai kultural bat ordezkatu behar du, eta paisai kultural, natural, baliogarri
onuragarria, baino jendeak bizitzeko toki egokia izan behar da, eta pausuak norabide horretan ematen ari dira. Ari zarete beraz, ari dira pausuak ematen. Askotan entzun izan da, ezta? Basoak zikinak daude, eta garai batean animaliak, ez, haziendak garbitzen zituela basoak, eta gaur egun bazter asko daudela utzita. Ez? Horrek ez du laguntzen. Ez du laguntzen eta garbi esan behar dugu. Euskal Herriak ez du metro karratu bat bera ere kulturala ez den paisai batez ordezkatuta. Eta hori da guk gizakiok egiten duguna. Egin dezagun guretzako egokia den kudeaketa baten bitartez. Eta zer gertatu da? Gure paisaia mantendu eta zaindu duen eredu batek atzera egin duela azken hamarkada luzeetan. Nekazaritzari, laborantxari lotutakoa. Eta horren ondorioz paisai kultural aberatxo. Horren galera handia daukagu. Gainera klima aldatu da. Eta klima aldaketa horrekin, adibidez, suteak bezalako arriskuak areagotu dira. Haien aurrean daukagun suebaki natural hori galdu izan badugu, berreskuratu egin beharko dugu, eta beraz hor laborantxak daukan garrantzia itzelezkoa da. Eta hau suhiltzaileak ari dira esaten behin eta berriz. Suhiltzaile hoberena ez da sua itzaltzera dijoana, baizik eta sua ekiditen duena, eta hor gure belarjalek izugarrizko garrantzia daukate. Beno, Aritz, bihar errege eguna da. Bihar ez du lanik egingo, guk jai egingo dugu. Beno, zuk ere bakin janekin orain bide zuzena daukazu, beraz, zuk ere jai egin beharko duzu, Bueno, guk lan egingo dugu, egia esan errepublikarra naiz, baino tira, bakin janekoa, baezpa ere, baton bati sinestu balin batzuen, txantxa batzen, eta etzazue sinestu, Agurtu zaio, Aritz, agurtu. Bueno, etorriko garela bihar ni estrabitik eta Xabi hemendik platotik eta bitartean, berak esan dezala bihar nor datorren. Bueno, bihar ez gara etorriko, bihar gu jai egingo dugu, astelenean etorriko gara, astelenean lehenbiziko orduan, oi bezala gai interesgarri bat, denon artean lantzeko, COVID iraunkorrari buruz hitz egingo dugu, Bidal Salcedo gure familia medikua ere hemen izango dugu, eta Happy Bank Mikel eta Aitorrekin, eta Zirzart Jon Garaterekin, eta gonbidatua Amaia Uribe EITB-ko kazetaria orain gaur egun bibagu, eta biba zuek!